Goizeko 7:00 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon deizuela guzti, alde guztiak asebete nahi direnean, gauza bat eta kontrakoa egin nahi denean, asmo honeko adierazpenak egin litezke, baina horrekin ezin da gobernua osatu. Horrela erantzun dio Podemosek Pedro Sánchez PSOEko idazkari nagusiari, izan ere Sánchezek investidurako lehen hitzaldian Kongresuko talde guztiei egin die dei blokeo egoera hau gainditu dezaten eta bereziki Podemosi ohartarazi ez dela bideragarria soilik ezkerreko alderdiekin aldaketa gauzatzea. Tenemos que hacer mestizaje ideológico, tenemos que hacerlo bien y descubriremos que el mestizaje enriquece. Mestizajea momentu zala ere, Ciudadanosekin bakarrik lortu du Pedro Sánchezek, goizeko 9:00 jarraituko du investidura saioak, Mariano Rajoy popularraren hitzaldiarekin hasita, eta iluntze gau partean egingo dute lehendabiziko bozketa presidente izendatzeko gehiengo osoaren babesa eskatzen duena. Kataluniakoak bezalaxe, Euskal Herriko talde abertzaleek kontra bozkatuko dute. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere ezezkoa iragarri du dagoeneko. Gaur, gurekin izango dira solasaldiaren garaian Aitor Esteban Jeltzalea eta Marian Beitialarrangoitia EH Bilduko diputatua. Bide batez Kongresuko pasilloetara iritsi da Arnaldo Otegiren figura politikoari buruzko eztabaida, bereziki Pablo Iglesias Podemoseko idazkari nagusiak nabarmendu ostean inork ez zukeela kartzelara joan behar bere ideiak defendatzeagatik. Erreskadan etorri zitzaizkion erreakzioak atzo Podemoseko buruari, bereziki Alderdi Popularretik eta Ciudadanosetik. 6 urte terdiko espetxe zigorra beteta, aske da dagoeneko dakizuenez Arnaldo Otegi, eta aske gelditu orduko hartu du Ezker Abertzalearen lidergoa. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea, eta irakitako bide hori azken muturreraino eramatea. Bakea azken muturrera eramatea da Otegiren esanetan orain tokatzen dena. Iluntzean Elgoibarren egin dioten ongi etorri ekitaldi jendetsuan Arnaldo Otegik nabarmendu du Ezker Abertzaleak autokritika egiten duela eta herriari zortzaion neurrian ez duela inolako eragozpenik izango, zer egin duen ondo eta zer gaizki esateko. Presoak etxeratzea eta independentzia lortzea aipatu ditu Arnaldo Otegik aurrera begirako helburu gisa. America never stopped being great. Estatu Batuetan nola Hillary Clintonek ala Donald Trumpek sendotu egin dute presidente gai izateko hautagaitzan, nork bere alderdian errepublikanoen artean presidente gai aukeratzen zuten 12 estatutatik 7 gailendu da Trump magnatea eta Clinton demokratak berari zuzendu dizkio gaueko mezu nagusiak nolabaiteko garaipena aitortuz. Trumpek bezalaxe, Hillary Clintonek ere sendotu egin du bere hautagaitza, esan bezala demokraten artean presidente gai aukeratzen zuten 11 estatutatik 7 irabazi baitu Bill Clinton presidente ohiaren emazteak, Hillary Clintonek esan bezala. Grezian pilatzen ari den errefuxiatu kopurua dela eta krisi humanitarioa izateko arriskua berehalakoa dela ohartarazi du bestalde Nazio Batuen erakundeak. ACNUR-en arabera 24.000 izan litezke Mazedonia eta Grezia arteko mugan, ez aurrera ez atzera dauden errefuxiatuak, hoietatik 10.000 Idomeniko muga pasabidean. Eta bestelako gaietan Nafarroan Volkswagenen landabenen duen lantegian ados jarri dira zuzendaritza eta gehiengo sindikala bigarren automodeloa ekoiztu ahal izateko lan baldintzen inguruan lortu dute aurre akordioa Volkswagenen zuzendaritzak eta UGT komisiones eta kuadros sindikatuek. Kiroletan futbolean Realak ez du inolako aukerarik izan, Atletico Madrilen aurka Vicente Calderón futbol zelaian jokatu duen partidu kaskarrean 3 eta huts galdu dute zurigorriak. Begira ezagun orain errepidetan Zeberri, Iratxe Izagirre, egunon. Egunon bai, ez da inolako arazorik segurtasun sailaren eta foruzaingoaren arabera. Gure zura, Euskadiko zura. Gure zurak eguraldia eskaintzen digu. Jaione Munarriz, Euskalmet, egunon. Kaixo, egunon. Esa eguzu Jaione nola esnatu da asteazkena? Bueno, hemenka euri pixka bat egiten ari da, batez ere Bizkaian, baita Gipuzkoako zenbait puntutan, eta temperaturari dagokionez, Gasteizen 3 gradu eta erdi dauzkagu, Iruñan 5 gradu, 9 gradu eskas Donostian, 9 gradu eta erdi Bilbon, eta Baionan 11 gradu. Eta zer espero duzu datozen orduetarako?
Fronte berri bat iritsi eta berrirore giroan arrastu egingo da gaur. Goizean dena den mendebaldeko haize ibiliko da, egokituarekin hainbat zonaldetan eta haize honekin euri pixka bat egingo du. Gauza gutxian hemenka zaparra txikiren bat. Arratsalderako aldiz, ipar mendebaldetik finkatuko da haizea zakartu egingo da eta are gehiago kaskartuko da eguraldia. Batez ere kostaldean zaparradak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatia ipar partean bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere ateria utziko dio oro har. Eta temperaturari dagokionez, gora berandirik ez da esperatzeko balioekin alderatuz, beroenak 10 eta 14 gradu artean geldituko dira, eta elur maila berriz arratsaldean jaitsi egingo da, eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Gure bizitzan dago, gure tradizioetan, gure berrikuntzan, gure basoetan egiten dugun kudeaketa iraunkorrari esker, produktu paregabeak izateko aukera dugu, ingurumena errespetatuz. Gure zura. Euskadiko zura, zure bizitzan. Igor Martínez de Lezea eta Mikel Aldama teknikan eta errealizazioan, goizeko 7 eta 6 minutu dira asteragoaz. Euskadi Irratian, Faktoria, Maite Artola. Espainiako diputatuen kongresuan goizeko 9:00 hasiko da Espainiako presidenta izendatzeko lehen bozketa saioa. Bezperan Pedro Sánchez presidente gai sozialista Podemosi zuzendu zaio bereziki investiduraren hitzaldian. Partidu Popularra gobernutik kanporatzeko Ciudadanosekin sinatutako akordioa babestu dezan. Izan ere, Sánchezek adierazi du aldaketa gauzatu dadin ez dela nahikoa ezkerreko alderdi nagusien arteko batasuna eta beraz ezinbestekoa dela ezberdinen arteko akordioa Madril xikerresnal. Herritarren mandatua Partidu Popularraren politikekin amaitzea izan dela azpimarratu du Sánchezek eta horretarako ezinbestekoa dela akordioa Ciudadanosekin eta Podemosekin. Itxaropen faltsuak sortu direla esan du Sánchezek eta argi esan beharra dagoela ezinezkoa dela soilik ezkerreko indar nagusien arteko bategitearen ondoriozko gobernua osatzea. Pedro Sánchez. Estamos obligados a mezclarnos. Tenemos que hacer mestizaje ideológico. Tenemos que hacerlo bien. Y descubriremos... Ciudadanosekin egindako akordioa ezberdinen arteko adostasunaren adibide gisa jarri du Sánchezek eta aldaketaren gobernuak 5 ardatz nagusi lituzkeela. Enplegua, desberdintasuna, demokraziaren biziberritzea eta ustelkeriaren kontrako borroka, Espainia Europar batasunean eta munduan, eta Kataluniako gatazkari irtenbidea ematea. Sánchezen esanetan, argiak dira bere proposamenaren oinarriak, Espainiako egoera politikoa desblokeatzea, aldaketaren gobernua martxan jartzea eta aurrera egitea denek batera erabakita. Horri, bai ala ez, erantzun beharra dagoela dio. Y a esta pregunta, señorías, tendremos que responder sencillamente con un sí o con un no. Sánchezek dio, une horretan ezagutuko dela non dagoen benetan alderdi bakoitza. Hori bai, gertatzen dela, bere porrota erregearen mandatua ez onartzea litzatekela esan du eta harro dagoela PSOEk gaur arte egindako lanaz. Espainiako diputatuen kongresuan esan bezala goizeko 9:00 hasiko da Espainiako presidenta izendatzeko bozketa handienetik txikienera hartuko dute hitza. Eider Bilbao, egunon. Egunon eta iluntzerako espero da lehen bozketa, gehiengo osoa 176 diputaduren baiezkoa beharko luke Pedro Sánchez presidente gai sozialistak, baina ez usteko handirik ezean ez du babes nahikorik lortuko eta saiakera hutsean geratuko da. Izan ere, Ciudadanos salbu gainontzeko taldeek aurreratu dute ezezkoa emango diotela eta bigarren bozketaren biharamoneko eszenatokian kokatu dira dagoeneko. Oiane Perez. Etxipena hitzik errepikatuena eta ezezko botoak ugari momentu Alderdi Popularrak Espainiarrei denbora galduarazten ikusten du Sánchez gezurretan gainera. Popularrek eskua luzatuta dute hala ere, Rajoyk zuzenduko lukeen koalizio gobernu handia negoziatzeko. Y tenemos una oportunidad a partir del día 5 de respetando las decisiones Etxita Podemos ere Sánchezi ez diotelako gobernu proiektu zehatzik entzun, baina ostiraletik aurrera negoziatzeko tartea dagoela gogorarazi dio Iñigo Errejonek. Nos ha decepcionado que esperamos más y que hay condiciones para que haya más, para que haya un proyecto de gobierno al servicio de las mayorías. Izquierda Unida eta Konpromis ere hildo beretik Sánchezi ezkerreko gobernu aldaketa eskatuz agerikoa da honela Ciudadanos dela Sánchezen hitzaldiarekin gustura geratu den bakarra.
Hacemos una valoración positiva del discurso del señor Sánchez. Ciudadanosen eskariak jaso direlako zioen Zirauta bozeramaleak, justu horregatik Sánchezen hitzaldia zaharkitua izan dela salatu dute alderdi katalanek Kataluniaren auziari ez diolako inolako konponbiderik eskaini. Une honetan beraz, ezezko jarrerak dira nagusi, aldekoa iragarri zuen Kanariarrarena gehituta eta negoziaketak izateko ostiraletik aurrerako utzi dituzte denek. Eusko alderdi jeltzaleak ere ezezkoa emango dio Pedro Sánchezi. Aitor Esteban diputatu jeltzaleak adierazi du azken unera arte mantendu dituztela negoziazioak, baina PSOE ez dela gerturatu ere egin jeltzaleentzat ezinbestekoak diren gaietara. Gure botua ezezkoa izango da, ezetza emongo dugu, eta ikusiko dugu gero etorkizunean, orain beste epe bat zabalduko da, hemen aukeratua gertatzen ezpada, eta horre agente politikoak garanez, alkarrizketarako preste egon gara barriro be. EH Bildu ere kritiko agertu da besteak beste Euskal Herria aipatu ere ez duelako egin Pedro Sánchez presidente gai sozialistak. Marian Beitialarrangoitia diputatua. Elkarrizketaren aroa dela esan du, eta Euskal Herria Bildurekin ez du elkartu ere egin nahi izan, ez du Euskal Herria hitz egin eta Katalunia hitz egin duenean, beste behin ere agerian utzi digu legea dagoela eta ez dagoela erabakitzeko eskubiderik, beraz egungo egoeraren inposizioa besterik ez digu eskaintzen. PSE Euskadiko Ezkerra jakinarazi du Idoia Mendia idazkari nagusia izango dela Euskadiko Sozialisten lehendakari gaia legebiltzarrerako hurrengo hauteskundeetan. 2009 abala aurkeztu ditu Idoia Mendiak, beharrezkoa den kopurua baino 5 aldiz gehiago, eta Partidu Sozialistako hauteskunde bermeen batzordeak onartu egin du izendapen hori, orain PSOEren batzorde federalak berretsi beharko du. Aldiz EH Bilduren lehendakari gaia azke geratu berri den Arnaldo Otegi izango da koalizio abertzalearen oinarriek hala erabakitzen badute. Harrera beroa izan du Arnaldo Otegik Logroñoko kartzelatik ateratzerakoan eta ondoren bere jaioterrian Elgoibarren herriko plaza jendez gainezka zela, preso politikoak eta bereziki Rafa Díez kartzelan jarraitzen duen bateraguneko kide bakarra izan ditu gogoan. Urte hauetan sostengo eman diotenei ere eskerrak eman dizkie Jose Mari Isasti. Kartzelatik irten eta Otegiren lehen mezua herri honek lortu duela provokazioen gainetik pakeari eustea eta orain bide horretan sakondu behar dela. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irekitako bide hori azken muturreraino eramatea. Gogoa berriz Rafa Díez bateraguneko kiderekin eta preso guztiekin eta Free Otegi kanpaina free denak bihurtzeko konpromezua. Free Otegi izan beharrean, free denak izan behar da kanpaina hori. Eta saiatuko naiz eta uste du lortuko dudala nazioarteko eragile eta pertsonalidade guzti horiek hemendik aurrera euskal preso politiko guztien askatasuna aldarrikatzea. Otegiren hitzetan benetan pozten da garai batean bizkarzainekin zebiltzenak orain libre dabiltzala ikusita, baina kartzeletara bisitan doazen senide eta lagunen egoera ez da aldatu. Aurrera begira autokritika egiteko prest Otegi, ez alderdietako eliteek eskatzen dutelako herriari zor zaiolako baizik, eta azken mezua berak famatu zuen irriarekin loturikoa. Egin irri borroka egingo dugulako. Eta borroka egiten badugu, irabaziko dugulako. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria gorria, independentzia da bide bakarra. Arnaldo Otegi azke geratu izana agenda politikoan sartu da bete-betean, Eusko Jaurlaritzak adierazi du oztoporik gabe eta normaltasun osoz politikan jarduteko aukera izatea desio diola. Josu Erkoreka bozeramailea. Desiatzen diogula, alik eta modurik eta lasaienean sar dadila politikan eta politika egin dezala normaltasun osoz. Hau da, normaltasunez inkorporatu dadila horrela nahi baldin badu politikara. Otegi azke ikuste albiste ona dela esan du Ana Oio Nafarroako gobernuko bozeramaileak eta sortuko idazkari nagusiak bide politikoen alde egindako apustuan jarri du azpimarra. Bide politiko eta bakarri politikoengatik Otegik egindako apostuarekin geratzen gara gobernuak. Orduan, agurtzen dugu, hori, askatasuna eta pentsatzen dugu, behar dugu bide politikoa jarraitzea. Alderdi politikoen artean ere ez da oharkabean pasagaia bi irakurketa nagusi, lehen injustizia baten amaiera dela Arnaldo Otegiren askatasuna eta bestea batez ere Madrilen hautsak arrotu dituena, alegia etako presoak preso politiko bezala aurkeztearena Marina de Vicente. Eusko Alderdi Jeltzalearentzat injustizia baten amaiera da Otegi kartzelatik atera izana, baina oharra Joseba Egibarrek ikusteko dago Otegik egin dezakeen ekarpen politikoa.
Ikusten da, diskurso horretan ere iraganak izugarrizko pisua duela, ez? Preso politikoak eta independentzia eta sozialismoa eta, iraganeko kodigo asko daude, nire ustez gehiegi. Euskadiko Alderdi Sozialistak balorazio ofizialik ez, baina bai Jesus Egigurenek ezker abertzalea Otegiri gehiegi eskatzen ote zaion susmoa du buruzagi sozialistak. Sortu, konsolidatu eta partidu politiko lider bat duena sortu, ideologia berritu, presoen asuntoak eta etarenak bukatu, gainera lehendakari gai izan. Euskadiko Alderdi Popularretik nabarmendu dute Otegi iragana dela, gogorrago Madrilen polemika Pablo Iglesiasen hitzek piztu dute, bere ideiengatik inor ez dela kartzelaratu behar esan du, eta gaineratu. Fue uno de los artífices de que hoy se pueda hablar de paz y estoy convencido de que contribuirá a la desaparición definitiva de ETA. Iglesias eta Otegik erantzun bateratua izan dute Jorge Fernández Díaz barne ministroa. En España no hay presos políticos como no hay presos. Ez dago preso politikorik Espainian, horixe Madrilgo gobernuak, Espainiako Alderdi Sozialistak eta Ciudadanosek esandakoa, biktima elkarteak ere kritiko. Otegi heroi gisa hartzea amorragarria dela dio hau betek, eta Covitek Auzitegi Nazionaleko fiskaltzari eskatu dio zaintzeko terrorismoa goratzen den ekitaldi horietan. Izan ere larun batean Donostiako belodromoan egingo zaio hurrengo ongi etorri ekitaldia, bertan Arnaldo Otegik berak subiranotasunaren bide horriaren nondik norakoak emango ditu. Goizeko 7 eta 16 minutu. Euskadi Irratia. Kaixo aita, aizu gauza bat, zera gurpil bat zulatu zait eta ez dakit non dagoen kotxeko ordezko gurpila. Ez dakit zer egin behar dudan. Ea, lastana, esadazu non zauden eta laguntzera joango natzaizu. Aitak 17 milioi gauza egin ditu zugatik. Badator berriro 11ko aitaren eguneko aparteko zozketa. Martxoaren 19an, 17 milioi euro. Kasik aitaren maitasuna bezain sari handia. 11. Bueno, presta dezagun afaria. Maria ireki butanoa izango da eta. Orain betiko bonbona inoiz baino beto iritsiko zaizu etxera. Repsolen butanoa banatzeko ordutegi zabala daukagu. Astelenetik ostiralera goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte. Eta larun batetan eguerdiko ordu 2 arte. Jarraitu ezazu Repsolen gaz zerbitzuan konfiantza izaten. Eskatu ezazu 901 telefono zenbakian. Martxoaren 3ko sarraskiaren 40. urteurrena gogoratzeko Gasteizen nazioarteko jardunaldiak egin dituzte egunotan, 76ko gertakarietan eraildako 5 langileen eskubideak defendatu eta impunitatearen amaiera eskatzeko. Bart egindako itxiera ekitaldian, eraso guztien aurrean oroimena, egia eta justizia aldarrikatu dute antolatzaileek Olaia Urtiaga. Sarraskiaren erantzuleen aurkako zigorrik ez dela ezarri diote eta erantzunkizun politikoak oraindik argitu gabe daudela salatu dute. Martxoaren 3 elkarteak erakundei impunitatearekin amaitzeko konpromezu argia hartu dezaten eskatu die. Gainera, Espainiar gobernuari gizateriaren kontrako krimenak argitzeko izenpetutako nazioarteko akordioa bete dezan eskatzen dio. 5 puntuko adierazpenean bestalde, frankismo garaiko biktima guztiek merezi duten aitortza politiko juridikoa jaso dezaten eskatzen dute eta eurentzat beste biktima guztiek dauzkaten eskubide berberak aldarrikatu dituzte. Hori gauean, goizean berriz, Luis Llach abeslari katalana omendu du udaletxeak Campanadas Amors abestiagatik. Martxoaren 3ko gertakariak salatzeko egin zuen orduan Llachek abestia eta gasteiztarren sentimenduak inork baino hobeto islatu zituela deritzo udalak. Abeslari katalanak estatuak 1976ko tragedian duen ardura bere gain hartu beharko lukeela esan. En unas circunstancias tan extrañas y que seguimos 40 años después sin tener ningún reconocimiento de culpabilidad de un Estado que fue responsable de una matanza. Eguneko puntu beltza, martxoak 3ko biktimen monolitoei egindako erasoak izan dira, Espainiako bandera irudikatuz margotu dituzte eta horietako batean Falange Espainoleko pegatina bat ere jarri dute. Gasteizko alkateak gertakariak gogor gaitzetsi ditu. Gasteizko udalak bestalde omenaldia egin dio duela 32 urte eta hil zuen Pedro Ortiz de Urbina polizia izandakoari. Judimendin eta hil zuen tokian haren omenezko plaka bate jarri dute lore sorta batekin batera. Jesus Velasco Miñoi oiaren omenaldian senide kuko egin zioten parte hartzeari udalak biktimak parekatzen dituela iritzita, oraingoan aldiz omenaldian parte hartu dute Ortiz de Urbinaren senideek eta Gorka Hurtaran alkateak eskerrak eman dizkie.
biktima guztiek merezi dute egia jakitea, justizia egitea eta erreparazioa, eta hori da hain zuzen ere Gasteizko udala egiten ari dena ekitaldi xume honekin. Bere memoria duintzea, bere memoria gogoratzea, eta baita ere nik eskertu nahi nioke familiari gaur gurekin egon izana. Memoria historikoa berreskuratzeko Europara begira jarri da Nafarroako gobernua, Sarajevon eta Alemanian izandako esperientziak aztertuko ditu besteak beste, Iruñeko erorien monumentua eta Ezkaba mendiko gotorlekua bakearen ikur bihurtzeko. Gernikako bakearen museoak ere parte hartuko du, Europako memoriaren tokien sarea osatzeko Memseit izeneko proiektuan. Elieraso. Gerraren eta bortizkeriaren agertoki izan diren lekuak, bakearen eta elkarbizitzaren ikur bilakatzeko egitasmoa da Memseit. Bigarren Mundu Gerran, Balkanetakoan, eta 36ko gudan jazarpenaren simbolo izan ziren tokiekin memoriaren sarea osatzeko proiektua dela azaldu du Ana Ollo Foru Gobernuko bizikidetza kontseilariak. Nafarroko gobernua buru duela, beste 5 bazkide ditu, Frantzia, Alemania, Bosnia, Euskari eta Katalunia. Eta Europan memoria eta bizikidetza tokia kudeatzeko politika publiketarako oinarria finkatzea du helburua. Sarajevon adibidez, salbazioaren tunela dago, Balkanetako gerran 82an eraiki zuten laguntza humanitarioa bosniarrei helarazteko, edo eta Alemanian Wansei etxea izan zen juduen sarraskirako teoriaren ernamuina. Bada orain, memoriaren ikur dira eta baita turismo gune ere. Bada, haiei begira dago Nafarroko gobernua, besteak beste, Iruñeko erorien monumentuaren eta Ezkaba mendin San Cristobal gotorlekuaren bilakaera erabakitzeko. Irailetik aurrera antolatuko dituzte jardunaldiak, bertan parte hartuko dute Europako adituekin batera, erakundeek eta memoria berreskuratzeko lanean ari diren gizarte taldeek. Europan 30.000 ieslarik ez aurrera esatzera jarraitzen dute Grezia iparraldean, Balkanetako bidean urratsak eman ezin da mugak itxita egoteari Mazedoniako poliziaren errepresioa gehitu zaio azken orduetan eta askok Greziara itzuli behar izan dute. Nazio Batuen erakundeak ohartarazi du herrialdea hondamendi humanitariotik gertu dagoela eta Bruselak larrialdi plana iragarriko du gaur eguerdian. Bruselan, Mikel Rotaetxe, egunon. Egunon, nazioarteko erakundeek haserre erantzun diote Grezia eta Mazedonia arteko mugan ikusitako indarkeriari. Agnurrek eta mugarik gabeko medikuek lotxa eta zapalkuntza aipatu dute eta Europako batzordeak gogoratu du mugen kudeaketak nazioarteko zuzenbidea errespetatu behar duela derrigor. Ces images démontrent encore une fois que la seule solution Bozeramaleak gehitu du gainera Mazedoniako irudiek polizia joka eta gasa jaurtiz agerian utzi dutela krisiaren konponbideak bateratua Europara behar duela. Eta hala, Bruselak eguerdian onartuko du larrialdi plana Grezian ez aurrera ezatzera dauden milaka ieslariei laguntzeko. Lehen aldiz, estatukide batek laguntza jasoko du hondamendi humanitarioetarako funtsetik. 700.000 euro inguru izan litezke, Grezia iparraldean jakiak, tapakiak, kanpandendak edo botikak banatzeko. Estatu Batuetan aldiz 12 estatutan izan dute bozketa eguna astearte handia deiturikoan, esperotakoa bete da eta Hillary Clintonek demokraten artean eta Donald Trumpek errepublikanoenetan etxe zurirako haien hautagaitzak sendotu dituzte. Texasen da EITB-ren berri emalea Mikel Reparaz, egunon. Egunon, Hillary Clinton eta Donald Trump presidente gai izatetik gertuago daude bart gaueko emaitza honen ostean. Hillary Clintonek estatu gehienak eskuratu ditu eta Floridan kanpaina egiten hasi da dagoeneko, izan ere leian jarraitzen baitu Bernie Sanders sozialistak indar erakustaldia egin baitu 3 estatu irabaziz. Errepublikanoen artean berriz, Donald Trumpek presidentegai izateko behar duen ordezkari kopuruaren erena lortu du dagoeneko, kazetarien aurrean ohi baino serioago eta doinu presidenziala erabiliz hitz egin du. We have expanded the Republican Party. Alderdi errepublikanoa edatzen ari dela esan du hauteskundetan demokratei botoak kenduko dizkiola iragarriz. Trumpek estatu gehienetan irabaztea lortu du, baina Ted Cruz kontserbadorea sendo dago bigarren postuan, Texas eta Oklahoman irabazi ondoren. Is the only campaign that has beaten, that can beat, and that will beat Donald Trump. Cruzek dio bera dela Trumpi irabazteko gaitasuna duen hautagai bakarra, izan ere Marco Rubiok emaitza txarrak lortu baititu, Minnesota estatuan baino ez du irabazi.
Abiadura handiko trenaren lanak behin-behinean gerarazi ditu Eusko Jaurlaritzak Gipuzkoako lau zatitan, Andoain Zizurkil Ernialde eta Antzuola Ezkio ekialdeko zein mendebaldeko tarteetan proiektu aldatzeko baimena eskatu baitu Jaurlaritzak. Ainara Rubio. Abiadura handiko trenaren Gipuzkoako zatiko lanen ardurauna Eusko Jaurlaritza da, Eusko Trenbide Sarea zehatz esateko, baina sustapen ministerioaren menpeko Adif elkartearen baimena behar du proiektuetan aldaketak egiteko. Baimen horren zain, Euskal Trenbide Sareak hala jakinarazi du bai, AHT-ren Gipuzkoako lau zatitan lanak behin-behinean eten dituztela. Guztiz eten ere, Antzuola Ezkio mendebaldean eta Zizurkil Andoain tarteetan, naiz eta azken honetan, eren egun onartu zuen aldaketa Adifek partzialki eten dituzte lanak berriz, Antzuola Ezkio ekialdean eta Zizurkil Ernialden. Behin-behineko etenak esan bezala, izapide administratiboak egin bitartean Eusko Trenbide Sareak jakinarazi duenez. Bitartean abiadura handiko trenaren kudeaketagatik Espainiako gobernuarekin haserre mintzatu dena Juan Maria Aburto Bilboko alkatea izan da. Zigorra hartu dugu lagu abiadura handiko trenaren garapenarekin. Zigorra hartu dugu. Horrexegatik momentu hontan behar dugu konpromisu sendo bat gobernuren aldetik. Eta Madrili egiten dion eskari zehatza, tren lastera lurperatzea Bilbon atzerapenik gabe. Hori horrela izan dadin, diru gehiago jartzeko prest agertu da Bilboko alkatea. Eta beste aipamen bat ere bai, Nafarroan Volkswagenen zuzendaritzak eta UGT Komisiones Obreras eta Kuadros sindikatuek aurre akordioa itxi dute Iruñeko lantegian Alemaniako multinazionalaren bigarren automodeloa ekoizteko. Euskadi Irratia. Mondragon Unibertsitateak Donostian eskaintzen dituen ingeniaritzak ezagutzen aldituzu. Teknologia industrialak Euskadiko ekonomiaren eragileak dira. Etor zaitez Orona Ideo Campusera ekoteknologia industrialetako ingeniaritza gradua ezagutzera eta eman lehen urratsa zure etorkizun profesionalerantz. Ate irekiak martxoaren 5ean larunbata 10:00 Mondragon Unibertsitatea, erronkarako prest. Aizu Manu, entzun duzu Mercedes-Benz Aginaga konzesionarioak zure autoa zaintzen duela berea balitz bezala? Bai, esaitasun ondagoen, egun batzuk barru familiarekin joateko prest utzi nahi dut eta. Boroan, Zornotzan dago, zurekin joango naiz eta bide batez lanerako furgoneta bat begiratuko dut, nireak edozein unetan botata utziko nauelako. Gainera, ordezko autoa uzten dizute, eta semearentzat bigarren eskuko auto bat beti nireak entzen diteta. Aginaga taldea, Boroan, Zornotzan, edo aginaga.esen. Euskadi Irratian, Kirolak. Goizeko 7:27 Jose Maria Paula, egunon. Egunon, Eider. Realak oso itxura kaskarra eman du bart Madrilen eta 3-0 galdu du Atletico Madrilen aurka. Hasieratik izan da Realaren partida etxigarria, 11-kotik bertatik abiatuta entrenatzailearen apostua, entrenatzaileak aukeratutako jokalariek nolatan aukeratu dituen. Hori da gaur bereziki Gipuzkoako komunikabide idatzietan azpimarratzen eta kritikatzen dena, esate baterako Dela Bella zentral markatzaile postuan jarri duelako, Granero hasieratik jarri, Reyes kanpoerdian Euskarri postuan, Bruma aurrealdean, Hector ezkerraldean, oso gogor kritikatu da gaur Realaren antzutasuna, Realaren 11ko abera eta jokalarien jarrera Bart Calderonen. Atletico Madridek azeleragailua aparteko ahaleginik gabe sakatu gabe erraz atera du partida aurrera, ze gainera Realak lehendabiziko gola bere atean sartu du. Reyes izan da, baloia bere atean sartu duena 8. minutuan, 2-0 Saulek sartu du eta 3-0 Griezmannek bere burua lurrera bota, penaltia eta Griezmannek berak 3-0 lehen bailen ahaztu beharreko partida izan da, baina noski hor gertatu diren zenbait gauza ezin dira ahaztu, okerrak zuzendu ezin da nekez egiten delako aurrera. Beste partida bat ere jokatu da Bart, Las Palmasek eta Getafe jokatu dutena eta Aixe irabazi du Las Palmasek 4-0. Eta gaurko jardunaldian izango ditugun partidak Sevilla Eibar, ez da J. Peleteiro 11koan izango, Giar etena daukalako, eta Samamesen Atletikek eta Deporre jokatuko dute elkarren kontra beste behin Iturraspe zerrendatik kanpo utzi du Ernesto Valverdek. Bi partida hauek 8etan hasita zuzenean emango ditu Euskadi Irratiak. Eta txirrindularitzan gaurtik igandera arte 6 euskal ordezkari ariko dira munduko pista txapelketan Londresen. Eta espero dugu bertan lortzea datorren larunbateko Omniuneko proban hain zuzen Leire Olaberriak bertan Riorako txartela urten Rioko Joko Olimpikoa jokatuko dira abuztuaren 5etik aurrera
eta egunotan ari dira kirolariak tartean euskaldunak bertan aritzeko txartelaren bila. 6 ordezkari izango dira guztira gaurtik datorren igandea bitartean Londresko Belodromo azkarrean, pentsatzen dugu abiadurako probetan Tania Kalbok eta Juan Peraltak izango dutela Riorako aukera, baina Omniuneko proban datorren larun batean berriro diogu gutxienez 9. postua behar du Leire Olaberriak bertan izateko. Eta eskubaloian eta saskibaloian bukatzeko euskal taldeek gaur ligako partida dituzte. Bai, Europako lehiaketa izango duelako astebukaeran Helvetia nahitasunak, horregatik gaur 8:30 Ueskan jokatu beharko du bertako taldearen kontra anaitasunak. 4 puntuko tartea dago bien artean, 18 ditu Ueskak eta 14 anaitasunak. Eta gainera saskibaloian Gernikak etxean du gaur partida, Benbibreren kontra, IDK Gipuzkoak ere bai, Krefen kontra, eta Ainares Riojak maila galduta baldin badu ere, Iraurgia Azpeitiako taldeak etxean jokatuko du arratsaldeko 8:30 Ferrolen kontra. Horiek izango dira gaurko egunari begira ditugun ekitaldiak eta baita ere pilotak aukeratzeko ekitaldiak goizeko 11etan Labriten, larun bateko partida garrantzitsuari begira Artola Albizu eta Irujo Rezusta elkartuko dira. Eskerrik asko Jose Mari, goizeko 7:00 Lerroburuak Euskadi Irratian. Pedro Sánchez presidente gai sozialistak huts egin du investidura saioan babes handiagoa lortzeko aleginean eta PSOEren boto ez gain Ciudadanosenak baino ez ditu izango gaurko bozketan Olaia Urtiaga. Mestizaje ideologikoan oinarritutako gobernua osatzea eskaini die Sánchezek alderdi ezkertiarrei bereziki Podemosi. Estamos obligados a mezclarnos. Tenemos que hacer mestizaje ideológico y descubriremos Podemos ordea que el investidura saiotik aratago begira jarri da jada, sozialistek eta Ciudadanosek itxi duten itunarekin ez duela bat egingo berretxita. Pablo Iglesias. A mí el sabor del pacto del señor Rivera y el señor Sánchez me sabe a más de lo mismo. Goizeko 9:00 jarraituko du investidura saioak Mariano Rajoy popularraren hitzaldiarekin hasita eta iluntze gau partean egingo dute lehenbiziko bozketa presidentea izendatzeko gehiengo osoaren babesa eskatzen duena. Bakearen aldeko apustua amaieraraino eramateko eskatu du Arnaldo Otegik Logroñoko espetxetik atera den egunean. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irekitako bide hori azken muturreraino eramatea. Iluntzean Elgoibarren egin dioten ongietorri ekitaldi jendetsuan Otegik nabarmendu du ezker abertzaleak autokritika egiten duela eta herriari zortzaio neurrian ez duela inolako eragozpenik izango zer egin duen ondo eta zer egin duen gaizki esateko. Presoak etxeratzea eta independentzia lortzea ere aipatu ditu Otegik aurrera begirako helburu gisa. Estatu Batuetan nola Hillary Clintonek ala Donald Trumpek sendotu egin dute presidente gai izateko hautagaitza nork bere alderdian. Errepublikanuen artean presidente gaia aukeratzen zuten 12 estatutatik 7 gailendu da Trump eta Clintonen demokratak berari zuzendu dizkio gaueko mezu nagusiak nolabaiteko garaipena aitortuz. America never stopped being great. Trumpek bezalaxe Hillary Clintonek ere sendotu du bere hautagaitza demokraten artean presidente gaia aukeratzen zuten 11 estatuetatik 7 irabazi baitu Bill Clinton presidente ohiaren emaztea. Grezian pilatzen ari diren errefuxiatu kopurua dela eta krisi humanitarioa izateko arriskua berehalakoa dela ohartarazi du Nazio Batuen erakundeak. ACNURren arabera 24.000 izan litezke Mazedonia eta Grezia arteko mugan ezaurrera zatzera dauden errefuxiatuak, horietatik 10.000 Idomeniko muga pasabidean. Europako batzordeak errefuxiatuak dituzten estatukidei laguntzeko plana aurkeztuko du gaur, besteak beste hondamendi funtsetik ateratako diru laguntza jasoko duena. Nafarroan Volkswagenen landabenen duen lantegian ados jarri dira zuzendaritza eta gehiengo sindikala bigarren automodeloa ekoiztu alizateko. Lanbaldintzen inguruan lortu dute aurre akordioa Volkswageneko zuzendaritzak eta UGT komisiones eta kuadros sindikatuak eta orain Alemaniako multinazionalaren esku dago behin betiko erabakia. 2 aste barru etor litekeena landabenen adostu dituzten lanbaldintzetan ekoiztuko ote duten poloaz gain beste auto modelo bat. Ela sindikatuak ez du batekin aurre akordioarekin, langilei lanbaldintzak okertuko dizkiela iritzita. Eta kiroletan futbolean partidu kaskarra Realak Atletico Madrilen aurka Vicente Calderón futbol zelaian jokatu duena. 3-0 galdu dute txuri urdinek hasi eta berehala aldapagora jarri zaion partiduan Diego Reyesek bere atean sartutako golaren ondorioz. 5 partidu jarraian galdu gabe egin ondoren amaitu zaio bolada ona Realari. Gaur Atletikek Deportibo hartuko du etxean eta Eibarrek Sevillaren zelaian jokatuko du biek
horiek ere 8:00. Txirrindularitzan bestalde, pistako munduko txapelketa hasiko dute gaur Londresen igandera bitartean, 6 euskal ordezkarik hartuko dute parte txapelketan, tartean Leire Olabarriak Rioko Olinpiar Jokoetara sailkatzeko txartela jokoan izango duena. Eta errepideetan Iratxe Izagirre zein da uneotako egoera? Elgoibarren erabat itxita jarraitzen du Gipuzkoa 3-2-0 errepideak. Dena dela, kamioiak kentzen ari direla jakinarazi digu Segurtasun Sailak. Euskaltelek eskainita, eguraldiaren informazioa. Goizean dena den mendebaldeko haize ibiliko da, egokituarekin hainbat zonaldetan eta haize honekin euri pixka bat egingo du. Gauza gutxian hemenka zaparra txikiren bat. Arratsalderako aldiz, ipar mendebaldetik finkatuko da haizea zakartu egingo da eta are gehiago kaskartuko da eguraldia. Batez ere kostaldean zaparradak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatia ipar partean bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere ateria eutxiko dio oro har. Eta temperaturari dagokionez, gora berandirik ez da esperatzeko balioekin alderatuz, beroenak 10 eta 14 gradu artean geldituko dira eta elur maila berriz arratsaldean jaitsi egingo da eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Ez utzi partekatzeari, hitz egiteari, jolasteari, nabigatzeari, deitzeari, bideodeiak egiteari, etiketatzeari. Osoarekin izan ere, gutxiago kostatzen da guztiaz gozatzea. Aldatu orain Euskaltelen zuntzera eta gozatu osoa 3 hilabetez, guztia 0 euro ordainduta. 3 giga eta wifi kalean dei mugagabeak 100 megako internet eta premium telebista. Kontrata ezazu dendetan 17 edo euskaltel.comen martxoaren 31 baino lehen. Laboral Kutxak babestuta Euskadi Irratia prentsari begira. Otegi eta Sánchez eta Otegi bien artean bete dituzte egunkarietako azaletako argazkiak egunkari denetan realeko jokaleriei eskaini dien diario asko izan ezik. Estatuko prentsan Pedro Sánchez da nagusi eta Arnaldo Otegi berriz Euskal Herriko egunkarietan garan batipat azala eta kontrazala eskaini baitizkiote Ramon Sánchez. Otegiren adierazpenetatik ideia ezberdinak nabarmendu dituzte egunkariek. Espetxetik ateratzerakoan bakea bidea dela esanez egin zituen adierazpenak azpimarratu dituzte esaterako Diario de Noticiasek eta deiak. Otegik bidea finkatu duela Garak, independentistago eta sozialistago itzuli dela berriak eta Elkorreok berriz gaizki egindakoa onartzea eskatu duela. Estatuko egunkarietako azaletan ere egin diote leku Otegiren irteerari, Otegiren hitzetatik lehentasuna independentzia dela azpimarratu du El Paisek, preso politiko izaera aldarrikatu duela La Vanguardiak eta El Mundok berriz hitz hauek. Terrorismoa Fragak Gasteizen egin zuena izan zen. Orain independentzia jarri du kakotxartean berriz Larrazonek eta gainera Angeles Pedrazak Pablo Iglesiasi idatzitako eskutitza eraman du azalera. Iglesiasek Twitter bidez esan zuen inor eluketela bere ideiengatik espetxean sartu beharko atzo Arnaldo Otegi Logroñoko espetxetik atera zenean. Hau bete biktimen elkarteko presidenteak idatzi du banan-bana esan nahiko lizkiokela Iglesiasi Otegik kondenatu nahi izan ez dituen etaren 80 biktimen izenak. Egun bateko presidente, hala izendatu du Notizias de Gipuzkoak Pedro Sánchez eta honekin buruzagi sozialistaren investidura itzaldira goaz. Itzalditik El Paisek, El Mundok eta La Vanguardiak ideia beraz pimarratu dute enbidoa Podemosi bota diola Sánchezek Rajoy agintetik botatzeko. Zergatik hilabeteak itxaron urrengo astean onartu bat dezakegu, Pedro Sánchezen galdera hau irakurri dugu El Correon, baina egunkari hornetan bertan eta Noticias de Navarra nabarmendu dute Sánchezek ahalegindu arren ez duela aldeko boto bakar bat ere lortu. Are gehiago, Noticias de Navarrak zehaztu du akordiotik kanpo zuen babes bakarra Kanariako koalizioarena galdu egin duela azkenean gaur abstenitu egingo delako. ABCren azalean burumakurra ageri da Sánchez eta bere aurpegiak betetzen du azal osoa eta hitzetan dio proposamenik gabeko hitzaldia egin zuela eta errudunak bilatu zituela Pedro Sánchezek babesen ordez. Hipoteka. Beste batzuekin egun bat duzu ordaintzeko. Laboral Kutxarekin zeuk erabakitzen duzu ordaintzeko eguna. Beste batzuekin kuota finkoa duzu. Laboral Kutxarekin zeuk aldatzen duzu kuota. Beste batzuekin dena hilero ordaintzen duzu. Laboral Kutxarekin kuota lasaigarria duzu. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa. Informazio gehiago laboralkutxa.eusean. Bilbo Arte Portuak aurkeztuta, aparteko 6 kontzertu bere lehen abonamendu denboraldian Euskalduna jauregian. Zubin Meta, Vladimir Spivakov, James Newton Howard, Denis Machuev, Ivo Pogorelitz eta René Jacobs.
Denboraldi abonamendua dagoeneko salgai 152 eurotik aurrera Euskalduna jauregiko lehiatiletan, euskalduna.neten eta Kutxabank kutsazainetan. Babeslea NH Villa de Bilbao, laguntzailea Bizkaiko Foru Aldundia. Bilbo Arte Portua, denok unki gaitezen. Goizeko 7:29 minutu munduari begira jartzeko ordua ere iritsi zaigu Euskadi Irratian, nazioarteko komunikabideetan, zer da albiste Iratxe Etxebarria, egunon? Egunon bai, Super Tuesday edo astearte handiaren ostekoak albiste gaur Estatu Batuetan eta nazioartean. Demokraten artean Hillary Clinton nagusitu zaio Bernie Sandersi eta Errepublikarren artean momentuz Donald Trump da etxe zurirako hautagai izateko aukera handienak ditu. Donald Trump and Hillary Clinton have dominated Super Tuesday. Both now the firm favorites to win their party nominations. Amaika estatutan bozkatu dute eta BBC kontatzen ari da Trumpek 7 estatutan irabazi duela, Ted Cruzek 2, Marco Rubiok baten bakarrik. Hillary Clintonek 7 estatutan eta Bernie Sandersek 4 estatutan irabazi du. Wall Street Journalek dio emaitza hauen ostean Errepublikarrentzat egiaren ordua iritsi dela. Establishmentaren hautagaia zenak Marco Rubio senatariak bere lehenengo garaipena lortu du, Minnesotan hain zuzen ere. Hilaren 15ean Floridan irabaziko balu, aukeraren bat izan lezake etxe zurirako lasterketan jarduteko. Estatu Batuetatik atera gabe, San Bernardinoko atentatu egileen sakeleko telefonoaren auzia dela eta FBIk eta Applek Estatu Batuetako Kongresuaren aurrean azalpenak eman dituztela irakurri dugu Financial Timesen. Applek esan du, FBIk eskatzen dion softwarea sortuko balu, bere produktuen segurtasuna arriskuan egongo litzatekeela. FBIaren aburuz, eskatzen zaion formulak San Bernardinoko telefonoarentzat bakarrik balioko luke. James Comey says the technical method Apple would need to hack into the phone used in December's San Bernardino. Gogoratu atzo beste auzi bat arteko New Yorkeko epaile batek Applen jarrera babestu duela gobernuari ukatu iPhone baten gaineko datuak. New York Timeseko editorialak Irango hauteskundeak hartu ditu izpide. Rouhani presidente moderatuari bultzada eman diotela dio. Teheranen bertan jarraitu ditu Mikel Aientztaranek hauteskunde hoiek. Egunon, Mikel? Egunon, irandarrek bozkatu dute eta parlamentu berrira moderatuak eta erreformistak itzuliko dira. Teheranen erabateko garaipenan lortu dute, baina probintzietan kontserbadoreak izan dira aukera bozkatuena. Gauzak horrela, behin betiko emaitzek 85 eserleku eman dizkiote moderatuek eta erreformistek osatutako zerrendari eta 78 kontserbadoreen zerrendari. Teheranen gauzak ez dira horrela izan eta erabateko garaipena lortu dute Hassan Rouhani presidentaren jarraitzaileek. Adituen gamaran 16 eserlekutik 15 atera dituzte eta parlamentuan Teherango 30 eserlekutik 30. Hiriburua aldaketaren alde dago eta Hassan Rouhani presidenteak martxan jarri duen irekitze prozesuari eutsi nahi dio. Botokutxak mintzo ondoren esanak betetzeko unea heldu da, itun nuklearrarekin hasi zen irekiera benetakoa den edo ez jakiteko. Errefuxiatuen auzian Le Mondek dio Greziak kaosean murgiltzear dela eta BBC aurreratzen ari da Bruselak aur errefuxiatuek giza laguntza emateko 300 milioi eurotako larrialdi plana aurkeztuko duela. Bruselarekin lotuta The Timesen irakurri dugu Europako batzordeak zigarro elektronikoei tabakoarenganako presio fiskal bera proposatuko diela 28 gobernuei. Alemaniako Die Welt egunkariak dio Alderdi Nazionaldemokrata edo nazia legez kanpo usteko prozesua abiatu dela. 2013 urtean, Alemaniako 16 estatu federatuek egin zuten legez kanpo usteko eskaria. 5.200 jarraitzaile ditu Alemaniako alderdi honek. Martxoan zehar, alderdi nazionetako hainbakide etxeriko dira akusatuen aulkian. Eta amaitzeko esan, Bin Ladenen testamentuak ere baduela lekurik nazioarteko komunikabidetan, Estatu Batuek duela 5 urte atzeman zuten eskuz idatzitako dokumentua orain egin dute publiko. 80ko hamarkada azkenetan eskuz idatzitako dokumentu horretan Bin Ladenek bere herentzia $29 milioi jihad edo borroka santua erabiltzeko nahia adierazten du. Euskadi Irratia. Kontratatuta zaude. Neska da. Gainditu dut. Bai, nahi dut. Bitxia da nola bi hitzek zure mundua alda dezaketen. Mitsubishi ASX-ek bezala. Emaiozu munduari bira 16.100 eurotatik aurrera.
probezazu Aldikar autoak etxean. Mitsubishiren kontzesionario ofiziala Lasarte Horian. Euskotrenek ondorengo informazioa dakarkizu. Iratxe Eizagirre Zeberri errepideetan. Oraindik ere gogoratuko dugu Elgoibarren itxita jarraitzen duela Gipuzkoa hirubi bat errepideak, dena dela traban dagoen trailerra kentzeko lanetan ari dela Garabia, horixe jakinarazi digu, segurtasun sailak eta horrez gain, ohiko autoilarak sortu dira ordu honetan Bilbo inguruan. Euskotrenen egiten dugun bidaia bakoitzarekin autoaren erabilera ekiditen dugu eta ingurunean dagoen kutsadora murrizten dugu. Laguni ezaguzu inguru garbiagoa eta zainduagoa izaten. Euskotren, pertsona helburu, Eusko Jaurlaritza. Kafe Fortalezaren eskutik eguraldiaren informazioa. Euria egingo du barnealdea, euria egingo du Euskalmetek iragarri digunez, barnealdean aldiz lainotuta izango dela, ez dakipa, tuteran nola dagoen argitzen gaurko asteazkena. Daniel López Moreno, egunon? Egunon, nola? Ni harrituta, hemen eguzkia urdina eguzkiaren indarra ikusten da. Bai. Aizerik bat ere, oso egun ederra dator. Egun sentipolita beraz. Bai, hala da. Eta izerik gabe, esan diguzu? Hala da ere, ze azken egunetan aizea izan dugu eta oso, bai, txarra eta izaten da, bai, eta orduan hotza ere sartzen zaigu. Baina gaur lasaia dago, bai. Eta izerik gabe ze temperatura duzu, ba? 8 grado. Bueno, ez dago gaizki. Ondo. Egun azteko, Oso politia datorreguna, bai. Eguzkia aipatu diguzu, Daniel, baina irakurri dugu, eta ikusi dugu iruditan baita ere, Kastejon aldetik eta inguru hortatik Ebro nahiko hasita duala? Ez naiz joan ikustera, begira. Ez zara gerturatu. Hori beti ohitura badaukat, joango naiz eta esango dizuet. Bueno, toki batzutan gainezka eginda eta... Bestela, espada ere, aste bukaera honetan, barde aldetara joango gara. Badakizu hemen Javier aldia egiten da, eta Xabierrera, badakizu, horre arantzazura joaten den bezala. Martxoko lehen asteburuan izaten da, ez? Hori, orduan orain Ablitas, Kaskante, Buñuel, Ribaforada, tuterako jendea eta bardeetan zehar Javierreruntz. Eta bi gau egin behar dira horretarako, bata Zarrakastelun edo Figarolen horko herrietan, eta lo egin ondoren orduan Zangozaraino bigarren larun batean, eta azken etapa Zangozatik Javierrera. Benetan zoragarria da, bardeetan zehar, Monteartea, Pizkerra, La Raya, El Rayón, eta Cañada de los Roncaleses zehar joatea zoragarria da. Eta zu basoa zala, Daniel? Bai, hongo naiz, horregatik bakarrik benetan merezi du, eta gainera jendea oso jatorra, bazkaltzen ematen digute eta begira ze detalle. Baita ere, oinak garbitu ere bai. Ze ondo, Daniel. Bueno, apuntatu den dena, datorren astean galdetuko dizut, eta bitartean asteburu hontan ondo pasa, bale, Daniel? Mila esker. Datorren asteazkenera arte, Jesus, zango du ba. Agur. Gero arte, agur. Manu Etxe sortu egunon. Kaixo, Eider egunon. Eta 10:00 aurrera zer izango dugu faktorian? Begira, natura zaindu nahi badugu, mendira eta itsasora begiratu beharra dago. Itsasora begire laguna dire, beragazera
Mendira bezala itxasora ere begiratu behar dugu natura zaintzeko, eta injustu bihar izango da munduan Aider, naturaren konservaziorako eguna bezperatik egingo dugu diagnostikoa talde ekologisten eskutik. Izadiaren zate dira eta bere funtzioa betetzen duten oski, baina burua uste ere eragiten digute. Zertaz ari gara, animalia txiki batzu dira, laguntxo batzuk, 8 milimetro ingurukoak, eta beren erasoa eltxoena baino bortitzagoa izan liteke. Zimitzei buruz ari gara. Zimitzak zer dira? Txintxeak. Gazterazko txintxe zimitzak, ze lagun atseginak, Kontua da azken aldian, aspaldi espezela geri zaizkigula zimitzak, txintxeak, eta izurrite itxura hartzen ari direla diotenez. Donosteko udalean esate baterako 5 irtera egiten dituzte astero insektu txiki hauek suntsitzeko. Ziztada handi xamarra egiten dute eta leku bero eta ilunetan gordetzen dira. Oso zaila omen da aurkitzea horregatik, kontuz norekin oheratzen zaren gauero izeneko kanpaina hasi dute Donosteko udalak eta farmazeutikoen kolegioak egoeraz ohartarazteko. Gurekin izango da, txintxei buruz, zimitzei buruz hitz egiteko Natalia Etxarri, Donosteko udaleko osasun arloko teknikaria. Ez galdu gainera Imanol Ituinoren magia showa eta Ester Moiuak liburu gomendiok ekarriko dizkigu, eta gaur Vargas Llosaren novela berria aztertuko du, Vargas Llosaren novela berria, abia puntu oso erakargarria daukan, esplikatuko dugu gero. Oso ondo, Manu, eskerrik asko, gero arte. Euskadi Irratian, Kirolak. EDP, zure gas eta argindar konpainiaren eskutik datorkizu tarte hau. EDP, bizi gure energia. Jose Maria Paulaza, hirugarrenean bai, egunon, konta iguzu. Bueno, kontatzeko gauza hundirik ez dago eki esan, Realaren partidari begira jartzen baldin bagara behintzat. Ze izan da part Reala jokatu duen partida hori Vicente Calderon futbol zelaian. Entrenatzaileak Eusebio gaur Gipuzkoako egunkariak irakurtzen baldin baditu, segurasko ireki orduko itxi beharko dituz, ez dute oso ataka honean jarri entrenatzailea, berak hartutako erabakiak ere gogotik kritikatu dituzte, esate baterako CD Montretako jarri zuen Delabella Central markatzaile postuan, zergatik Bela eta Oiartzabal aulkian, zergatik Hector Ezkerregalean, zergatik Granero hasiratik, zergatik Bruma zelai erdian eskuinetik, bueno, ez dago egia esan, heldulegurik ez dauka Realak atzo jokatutako partidak Atletico Madriden zelaian, eta hori nahiko ez, eta gainera lehendabiziko gola berak bere atean sartu zuen, Reyesek 8. minutuan, gero 2 eta utxekoa Saulek, eta bigarren zatian Griezmannek penaltia berak ere dezente behartu zuen, eta berak baloia sareetara 3 eta utxekoa. Kolpetik bukatu da Realaren goraldia, ze esaten aritu baldin bagara, 5 jardunalditan partidari galdu gabe zegoela, orain esan beharko dugu azkeneko 2 partidatan soilik puntu bat eskuratu duela eta lortutako prestigioa, bereziki Samamesko garaipena eta berehalaxe ondoratu dira. Las Palmase jokatu duen partidare aipatu, Bart Getaferi astindu desenteko eman diolako. 4 eta huts irabazi du Las Palmasek. Eta gaurko partidak Atletik Deportibo eta Sevilla Eibar ditugu gertutik jarraitu beharrekoak. Atletikek Deporren kontra, Balberdek beste behin, Iturraspe zerrendatik kanpo utzi du, baina zelairatuko direnei esan die helburua Europa dela, badakite hori jokalariek, Eneko Bobeda. Bai, hori da, nik uste dut guztiaren gainetik lortu nahi duguna, hori da, erregulartasun hori urtero Europan egotea edo behintzat horren burrukan, eta horri begira zalantza barik oso emaitza garrantzitsua da. Egia da oso boladak eskarrean dabilela Deportibo aurten oraindik ez du partidarik irabazi 2016 hasi zenetik, baina Europarako lehiakidetzat jotzen dute Deportibo. Sabin Merino. Bai, partidu oso zaila izango da, berdindua, eta bueno, espero dugu emaitza ona lortzea eta bueno, 3 puntuak lortzea. 8etan hasi da partida hori Samamesen eta ordu berean hasiko da Eibarrena Sevillan, zaila dirudi handik zerbait eskuratzea eta are eta gehiago ikusita Eibarrek gero eta utxune gehiago duela, Luna eta Keko ez zeuden jokatzeko, Ekiza aduktoreetatik Munitzen operatu egin beharko dute eta gainera orain neguan ekarri duten jokalariak J. Peleteirok ezker aduktorean giarretena dauka, baina Mendilibarrek badaki, baita ere gainera, azkenaldiko emaitzak txarrak izan badira ere, taldea ondo dagoela gaur lehiatzeko. Taldea ondo dago, talde daki bizerko partidu oso gatsa dela, talde hona dela aurrin egon bidana, baina bueno, bebai badaki aukera deko guzela zeo zerretxeko, puntua edo partidu irabazteko,
Eta gaur ez dakigu aukerarik izango duen, datorren igandean ere gutxi izango ditu Eibarrek, ze datorren igandean lauretan Bartzelona dator bisitan Eibarra, Ipuruara, eta partia horretarako badaude sarrerak, 100 sarrera daude saltzeko. Egi esan, diru dezente behar da sarrero horiek eskuratzeko. 90 eta 65 euro artekoak dira, baina garestienak dira gelditzen direnak. 90 euro nahi duenak eta dirua hortxe jarri nahi duenak, gaur laugarren txarteldegia goizeko 10etan zabalduko dute Ipuruan. Txirrindularitzan, Riora begira, pistako munduko txapelketak gaur jarriko da jokoan Londresen. Londresko pelodromo azkarrean, 6 euskal ordezkari hariko dira, eta pentsatzekoa da Tania Kalbok eta Juan Peralta abiaduran aparteko arazorik gabe lortuko dutela Riorako txartela, baina Leire Olaberriak larun batean dauka itzordua. Omniunen lortu nahi du eta gutxienez 9. postu eskuratu behar. Atzo esan zion Euskadi Irratiari, Riora joan ala ez, 2016an gordeko duela bizikleta ganbaran. Bai, ziurrenik bai. Bai, ziurrenik bai izan eta, bueno, kirori belbide luzea izan dut, polita izan da, momentu honak, txarrak izan ditut, baina gaur egun, bueno, jokuak motivazio bezala izan ez eztean, bueno, gauza asko egiten azteko goa dauke eta ziurrenik hortxe izan daiteke, gauzak okertzen bali madira asteburu honetan, ziurrenik nire bizitan beste modu bateko gauzak egiten azteko garaia izango da. Gaurko jardunaldian, lau euskaldunek hartuko dute parte Ilart Zuazu Bizkarrek, Tania Kalbok, Sergio Aliagak eta Juan Peraltak abiaduran guztiek Zuazu Bizkarrek jazarpeneko proban hartuko du parte. Txerrendularitzan bestetik, Movistarrek baieztatu du, itzulian izango dela Euskal Herriko itzulian Nairo Quintana. Ez da horri izango, eta ez da Tirrenon ere, lehiatzetik oraindik ere aparte dabilen Mikel Landa, Eskaiko maiotori estreinatu ezin da. Antza, Kataluniako boltan egingo ditu denboraldiko lehendabiziko pedalkada ofizialak Mikel Landa arabarrak. Eskubaloian eta saskibaloian gaur ligako partidak, Anaitasunak Hueskan jokatuko du, Aragoien 8:00 4 puntuko atzerapena dauka Anaitasunak bere gaurko aurkariaren kontra, asteburuan Europako partida datorri Iruñarrentzat, eta saskibaloian orezko mailako 3 partida. Gernikak etxean Benbibreren kontra 8:00 ordu erdi lehenago Donostian, IDK Gipuzkoa Kref, eta Azpeitian 8:30 Ainares Rioja Ferrolen kontra. Azpeitiarrak mailaz jaitsita dira, baina ez da hori ustekabekoa izan. Joseba Lizarralde entrenatzaileak bazekien aurtengo denboraldia ia ezinezkoa gertatuko zitzaila. Denboraldia zenan bagenekien nahiko garbiku izango ginela jaitsiko zen talde bat, eta gainera guk egia zan nahi duguna da bigarrengo mailan egotea. Guretzako ez da bat dramatik, hau da guri 6 partio gelditzen ezkio, ilusio handiz dauden eskak, 6 partioetan garaipen bat lortzeko, eta hori helburu bezala, ari gara entrenatzen eta ganean. Gaur itzordua dute, garaipen hori lortzen duten, 8:30 Ferrolen kontra. Binakako pilota txapelketan, azkeneko jardunaldiaren atarian gaude, eta azkeneko jardunaldian jakingo dugu, zeinentza diren 2 txartel. 3 bikote daude 2 txartel lortzeko. Artola eta Albizu, Oinaz Bengoetxe eta Untoria, Ezkurdia eta Barriola. Eta kalkuluak egiten eta has daiteke, baina gauza bat esan behar da garbi. Garaipena lortzen duena klasifikatu egingo dela. Partida bat elkarren artekoa dute, Oinaz Untoria, Ezkurdia, Barriola. Finalerako partida hori igandean jokatuko da Altsasun. Izango alda Barriola, zalantzari gabe, bai. Bai, nik uste baietz, ez. Atzoia takoak ere beste modura atera jarri eta probatxo bat inun, atzoia proba hobekiko atera zen, eta nire esperantza da bihar berriz entrenatzen dugu, eta eskuetatik ongi egotea, ez da igandera begira, eguneko egunean, eta han baldimanago behintzat, eskua ez da inongo aitzakia izanen sinale topera dagoela. Beste bikotea lehian dagoena, ipatu dugu, Artola Albizu, hauek lantegi izugarria dute, Irujo eta Rezustaren kontrako partida daukate, Irujok eta Rezustak soilik partida bat galdu dute. Artolak eta Albizu garaipena behar dute klasifikatzeko, baldin eta gero, datorren igandean urrengo egunean jokatuko den partidan, beraiei komeni zaien emaitza bat gertatzen ez bada behintzat. Eta partida horri begira, Irujo, Rezusta, Artola Albizu, gaur pilota aukeraketako izeko 11etan Labriten, gero arratsaldeko 4etan urretxun beste aukeraketa bat bada, eta antxe jakingo da, retegi partida jokatzeko baden ala ez asteburuan, bestela jaunarenak beteko du bere lekua. Kaixo Lastana, begira zer prestatu dudan gaur. Afari bat kandelekin, bai erromantikoa. Une batzuetan argirik onenak ez du elektrizitaterik behar. Gainerako uneetarako EDPek bere argi eskaintzarik onena eskaintzen dizu argia formula. Deitu eta lortu deskontuen inguruko informazioa telefono honetan 900 900 7 edo edpenergia.es web orrian.
Eta goizeko 8 bitarte, kantu proposamena Andoni Mutiloa lankidearen eskutik. Egunon, Andoni? Baita zuri ere. 20. mendeko Frantziako artistarik polemiko eta emankorrenetakoa izan zen Serge Gainsbourg. Aktore, zine zuzendari, idazle, margolari, baina batez ere bere musika bibideagatik egin zen ezagune Gainsbourg. 500 kantu baino gehiago konposatu zituen guztira, eta horietako batzuk oso ezagune egin ziren. Gaur Serge Gainsbourgen heriotzaren 25. urteurrena dugu, horregatik Jane Birkinekin batera grabatutako, eta askorentzat historiako kanturik erotikoena den Je t'aime moi non plus berreskuratu nahi izan dugu. Je vais et je viens entre tes reins et je me retiens. Je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour, tu es la vague, moi l'île nue. Tu vas et tu viens entre mes reins. Tu vas et tu viens entre mes reins et je te rejoins. Je t'aime, oh oui je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour, Comme la vague irrésolue. Goizeko 8 tira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon deizuela guztioi, alde guztiak asebete nahi direnean, gauza bat eta kontrako egin nahi denean, asmo honeko adierazpenak egin litezke, baina horrekin ezin da gobernua osatu. Horrela erantzun dio Podemosek Pedro Sánchez PSOEko idazkari nagusiari, izan ere Sánchezek inbestidurako bere lehen hitzaldian Kongresuko talde guztiei egin die dei blokeo egoera hau gainditu dezaten eta bereziki Podemosi ohartarazi ez dela bideragarria soilik ezkerreko alderdiekin aldaketa gauzatzea. Tenemos que hacer mestizaje ideológico. Tenemos que hacerlo bien y descubriremos que el mestizaje enriquece. Izatez, Ciudadanosen babesa beste inorena ez du izango gaur gauean inbestidura bozketan Sánchezek bide batez, Kataluniako alderdi abertzalek bezala, Euskal Herrikoak ere kontra izango ditu, Eusko Alderdi Jeltzaleak ere ezezko botoa emango duela iragarri baitu. Galdetuko diogu arrazoiei buruz, Aitor Esteban Jeltzaleari solasaldiaren garaian eta gurekin izango da baita ere Marian Beitialarrangoitia EH Bilduko diputatua. Inigo Alustiza, egunon. Egunon, Maite. Arnaldo Otegik 6 urte terdiko espetxe zigorra beteta, Logroñoko espetxea utzi orduko hartu du ezker abertzalearen lidergoa, bakearen aldeko apustua amaieraraino eramateko eskatuz. Eta orain, tokatzen dena da, irekitako bidean sakontzea, eta irakitako bide hori azken muturreraino eramatea. Iluntzean Elgoibarren egin dioten ongi etorri ekitaldi jendetsuan, Otegik nabarmendu du ezker abertzaleak autokritika egiten duela eta herriari zortzaion neurrian ez duela inolako eragozpenik izango, zer egin duen ondo eta zer egin duen gaizki esateko, presoak etxeratzea eta independentzia lortzea aipatu ditu Otegik aurrera begirako helburu gisa. Ezker abertzaleko oinarriek horrela erabakitzen badute, Arnaldo Otegi lehendakari gai izango dela berretsi du azken orduotan Fernando Barrena bozeramaleak. Otegiren lidergoari buruzko erreakzioak atzo ugariak izan ziren, baina polemika Pablo Iglesias Podemoseko idazkari nagusiak piztu zuen, esanez, inorketzukeela bere ideiengatik kartzelan egon behar. PP, PSOE eta Ciudadanosen erreakzio ez gain, Ángeles Pedraza, AVT Biktimen elkarteko presidenteak La Razón egunkarian idatzi dio Pablo Iglesiasi, banan gogorarazi nahiko lizkiokela eta kildako 800 personen izena bizenak Otegik gaitzetsi ez duen indarkeriaren biktimak. America never stopped being great. We
Estatu Batuetan nola Hillary Clintonek ana Donald Trumpek sendotu egin dute presidentegai izateko hautagaitza nork bere alderdian. Demokraten artean presidentegai aukeratzen zuten 11 estatutatik 7 irabazi baitu Hillary Clintonek, Trumpek ere 12tik 7. Bien bitartean Grezian pilatzen ari den errefuxiatu kopurua dela eta krisi humanitarioa izateko arriskua berehalakoa dela ohartarazi berri dute Nazio Batuen erakundetik. Nafarroan Volkswagenen landabenen duen lantegian ados jarri dira zuzendaritza eta gehiengo sindikala bigarren automodeloa ekoiztu ahal izateko. Lan baldintzen inguruan lortu dute aurreakordioa Volkswagenen zuzendaritzak eta UGT komisiones eta kuadro sindikatuak eta orain Alemaniako multinazionalaren esku dago behin betiko erabakia 2 aste barru etorlitekena landabenen adostu dituzten lan baldintzetan ekoiztuko ote duten poloaz gain beste automodelo bat. Kiroletan futbolean Realak ez du inolako aukerarik izan Atletico Madrilen aurka Vicente Calderón futbol zelaian jokatu duen partidu kaskarre. 3 eta 0 galdu dute txuri-urdinek hasi eta berehala 8. minutuan aldapa gora jarri zaien partiduan Diego Reyesek bere atean sartutako golaren ondorioz 5 partidu jarraian galdu gabe egin ondoren amaitu zaio bolada ona Realari. Gaur Atletikek Deportibo hartuko du etxean eta Eibarrek Sevillaren zelaian jokatuko du biek ere 8etan. Eta txirrindularitzan pistako munduko txapelketa hasiko dute gaur Londresen, igandera bitarte 6 euskal ordezkarik hartuko dute parte txapelketa horretan, tartean Leire Olaberriak Rioko Olimpiar jokoetara selkatzeko txartela jokoan izango duena. Dutxaiaren eskutik trafikoaren informazioa. Dutxaia eta agur baino ontziari. Errepidesaren nagusian egoera zein da Iratxe Izagirre? Elgoibarren trabantzegoen trailerrak kenduta, ireki dute Gipuzkoa 3-2-1-0 errepidea. Eta oraintxe bertan arazo bakarra Bilbo inguruan dugu, ohiko auto ilarak sortu baitira. Etxeko bainuontziak kendu eta gustura ipiniko zenuke dutxaontzi eder bat obrari gabe? Dutxaia, enpresa aitzindaria eta liderra Euskal Herrian. Kendu etxeko bainuontzia eta ipini dutxaontzi erabilgarri bat 8 orduan, kalitate goreneko materialekin, segurtasun handienarekin eta Euskal Herriko edozein herritan. Dutxaia eta agur bainuontziari. Informa zaitez 944-444-660 telefonoan eta dutxaia.com webgunean. Jaione Munarriz Euskalmet, egunon? Kaixo, egunon. Asteazkena nola esnatu da, Jaione? Bueno, han eta hemen euri pixka bat ari du, honetan batez ere Nafarroa ipar partean eta temperaturera egokionez, Gasteizen 4 gradu dauzkagu, 5 gradu eta erdi Iruñan, 8 gradu Donostian, 9 gradu eta erdi Bilbon eta 11 gradu Bilbo, Baionan. Eta datozen orduak? Bueno, giroan arrastu egingo da, batez ere eguerditik aurrera, goizean oraindik mendebaldeko haizea ibiliko da eta haize honekin euri pixka bat egingo du, baina gauza gutxi izango da. Arratsalderako aldiz, ipar mendebaldetik finkatuko da haizea, zakartu egingo da, batez ere itsasortzean boladako gogorri ibiliko da eta haize honekin are gehiago kaskartuko da eguraldia. Zaparradak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatia ipar partean batez ere bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere eta bertan ere giroa motel agertuko bada ere, euri gutxi edo hainbat zonaldetan ateri eutxiko dio erabat. Temperatureri dagokionez, gora berandirik ez da espero gaur, beroenak 10 eta 14 gradu artean errendituko dira, eta elur maila arratsaldean jaitsi egingo da eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Igor Martínez de Lezea eta Mikel Aldama teknikan eta errealizazioan goizeko 8 eta 6 minutu dira. Euskadi Irratian, Faktoria, Maite Artola. Madril, Xikerresna, egunon. Egunon, Maite. Pedro Sánchez PSOEko hautagaiak huts egin du inbestidura saioan Ciudadanosetik haratago babesa lortzeko ahaleginean, ustez aldeko zuen Koalizion Kanariako diputatuak ere azkenean abstentziora joko duela iragarri baitu. Podemosi zuzendu zitzaion atzo Sánchez bere hitzaldian bereziki, soilik ezkerretik ezin dela aldaketa gauzatu nabarmenduz. Aldaketa, elkarrizketa eta akordioa izan dira Sánchezek behin eta berriz esandako hitzak, herritarren mandatua Partidu Popularraren politikekin amaitzea izan dela azpimarratu du eta horretarako ezinbestekoa dela akordioa Ciudadanosekin eta Podemosekin. Itxaropen faltsuak sortu direla esan du Sánchezek eta argi esan beharra dagoela ezinezkoa dela soilik ezkerreko indar nagusien arteko bategitearen ondoriozko gobernua osatzea. Pedro Sánchez. Estamos obligados a mezclarnos. Tenemos que hacer mestizaje ideológico. Tenemos que hacerlo bien. Ciudadanosekin egindako akordioa ezberdinen arteko adostasunaren adibide gisa jarri du Sánchezek eta programaren inguruko desberdintasunak alde batera utzita, bere proposamenaren oinarriak argiak direla. Espainiako egoera politikoa desblokeatzea, aldaketaren gobernua martxan jartzea eta aurrera egitea denek batera erabakita. Horri bai ala ez erantzun beharra dagoela dio. Y a esta pregunta, señorías, tendremos que responder sencillamente
con un sí o con un no. Sánchezek dio une horretan ezagutuko dela non dagoen benetan alderdi bakoitza. Hori bai, gertatzen dena gertatzen dela, bere porrota erregearen mandatua ez onartzea litzatekela esan du eta harro dagoela PSOEk gaur arte egindako lanaz. Kongresuko eserlekuetatik egiten ari ziren keinuengatik bakarrik antzematen zen onik ez diola egin Podemosi PSOEren eskaintzak, ilunabar gau partean egingo da Madrilgo diputatuen kongresuan Espainiako presidentea izendatzeko lehen bozketa. 176 boto beharko lituzke Sánchezek gehiengo osorako, 130 besterik ez ditu bermatuta. Goizeko 9:00 hasita talde guztiek hartuko duta hitza, handienetik txikienera, guztiak ere biharamoneko agertokian kokatu dira Oiane Perez. Etxipena hitzik errepikatuena eta ezezko botoak ugari momentu Alderdi Popularrak Espainiarrei denbora galduarazten ikusten du Sánchez gezurretan gainera. Popularrek eskua luzatuta dute hala ere, Rajoyk zuzenduko lukeen koalizio gobernu handia negoziatzeko. Y tenemos una oportunidad a partir del día 5 de respetando las decisiones Etxita Podemos ere Sánchezi ez diotelako gobernu proiektu zehatzik entzun, baina ostiraletik aurrera negoziatzeko tartea dagoela gogorarazi dio Iñigo Errejonek. Nos ha decepcionado que esperamos más y que hay condiciones para que haya más, para que haya un proyecto de gobierno al servicio de las Izquierda Unida eta Konpromisere hildo beretik Sánchezi ezkerreko gobernu aldaketa eskatuz agerikoa da honela, Ciudadanos dela Sánchezen hitzaldiarekin gustura geratu den bakarra. Hacemos una valoración positiva del discurso del señor Sánchez. Ciudadanosen eskariak jaso direlako zioen zirauta bozeramaleak, justu horregatik Sánchezen hitzaldia zaharkitua izan dela salatu dute alderdi katalanek Kataluniaren auziari ez diolako inolako konponbiderik eskaini. Une honetan beraz, ezezko jarrerak dira nagusi, aldeko iragarri zuen Kanariarrarena gehituta eta negoziaketak izateko ostiraletik aurrerako utzi dituzte denek. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere ezezkoa emango dio Pedro Sánchezi. Aitor Esteban diputatu jeltzaleak adirazi du azken unera arte mantendu dituztela negoziazioak, baina PSOE ez dela gerturatu ere egin jeltzaleentzat ezinbestekoak diren gaietara. Gure botua ezezkoa izango da, ezetza emongo dugu eta ikusiko dugu gero etorkizunean, orain beste epe bat zabalduko da, hemen aukeratua gertatzen ezpada eta horre agente politikoak garanez, alkarrizketarako preste egon gara barriro be. EH Bildu ere kritiko, besteak beste Euskal Herria aipatu ere ez duelako egin Pedro Sánchez presidente gai sozialistak. Marian Beitialarrangoitia EH Bilduren diputatua da. Elkarrizketaren aroa dela esan du, eta Euskal Herria Bildurekin ez du elkartu ere egin nahi izan, ez du Euskal Herria zitzegin eta Katalunia zitzegin duenean, beste behin ere agerian utzi digu legea dagoela eta ez dagoela erabakitzeko eskubiderik, beraz egungo egoeraren inposizioa besterik ez digu eskaintzen. Honen bestez xiker oposizioko alderdi guztiak biharamoneko agertokian kokatuta egin dezagun guk ere gauza bera, gaurko inbestidura bozketak huts eginda, urrengo urratsak zeintzuk dira? Gaur gauekoaren ondoren Sánchezek ostiral gauean du bigarren aukera, bigarren bozketa horretan gehiengo soila behar luke presidente izateko, hau da, baiezko boto gehiago jaso beharko lituzke ezezkoak, baino dena den sekulako ezustea litzateke Sánchezek nahikoa babes lortzea ostiralean ere. Hortik aurrera, zalantzaz betetako 2 hilabete leudeke, erloioa gaur gauean lehen bozketa egiten denean jarriko da martxan, beraz, maiatzaren 2 arteko epean osatu beharko litzateke gobernua. Sánchez bezala, Rajoy preslegoke, epe horretan babesak lortzen saiatzeko, eta ikuskizun Felipe VI erregeak erabakiren bat hartuko otelukeen. Maiatzaren 2 ere ez palego gobernurik, gorteak desegin eta hauteskundeak deituko lirateke ekainaren 26an. Berdintasuneza ez da berez sortzen, egin egiten dugu. Aize polita nire printzesa. Ibai txapelduna mutiko. Kontuz loditzearekin neska. Ez egin negar nesken modura. Horrela jantzita zer nahi duzu ba? Erakutsi zure neskari nork agintzen duen. Posible dugu aldatzea. Egin dezagun berdintasuna. Martxoaren 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza. Bazenekien Euskadin urtean 2000 tona paper zapi baino gehiago komunetik botatzen direla? Komunetik botatzen dituzun paper zapiak ez dira uretan disolbatzen eta saneamendu sarea oztopatzen dute. Ondo erabili komuna, ez elikatu munstroa, paper zapiak, paperontzira. Informazio gehiago munstro.ubikoitza.eus webgunean. Euskadiko Ur Erakunde Publikoen Sarea eta Klima.
Goizeko 8 eta 12 minutu dira EH Bilduren lehendakari gaia aske geratu berri den Arnaldo Otegi izango da koalizio abertzalearen oinarriek hala erabakitzen badute. Horrela berretsi du bart gauean Radio Euskadin Fernando Barrenak. Harrera beroa izan du Otegik Logroñoko kartzelatik ateratzerakoan eta ondoren bere jaioterrian Elgoibarren herriko plaza jendez gainezka zela preso politikoak izan ditu berak gogoan eta bereziki Rafa Diez kartzelan jarraitzen duen bateraguneko kide bakarra. Urte hauetan sostengoa eman diotenei eskerrak emanda hasi zuen hitzaldia Otegik Jose Mari Sasti. Kartzelatik irten eta Otegiren lehen mezua herri honek lortu duela provokazioen gainetik pakeari eustea eta orain bide horretan sakondu behar dela. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irekitako bide hori azken muturreraino eramatea. Gogoa berriz Rafa Diez bateraguneko kiderekin eta preso guztiekin eta Free Otegi kanpaina free denak bihurtzeko konpromezua. Free Otegi izan beharrean, free denak izan behar da kanpaina hori. Eta saiatuko naiz eta uste du lortuko dudala nazioarteko eragile eta pertsonalidade guzti horiek hemendik aurrera euskal preso politiko guztien askatasuna aldarrikatzea. Otegiren hitzetan benetan pozten da garai batean bizkarzainekin zebiltzenak orain libre dabiltzala ikusita, baina kartzeletara bisitan doazen senide eta lagunen egoera ez da aldatu. Aurrera begira autokritika egiteko prest Otegi, ez alderdietako eliteek eskatzen dutelako herriari zor zaiolako baizik, eta azken mezua berak famatu zuen irriarekin loturikoa. Egin irri borroka egingo dugulako. Eta borroka egiten badugu, irabaziko dugulako. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria gorria, independentzia da bide bakarra. Madrilen zerezan handia eragindu Arnaldo Otegiren askatasunak eta bereziki preso politikoa izan den ala ez. Horren inguruko eztabaidak Pablo Iglesias, Podemoseko idazkari nagusiak jarri du izpidea, sare sozialetan zera idatzita Otegiren askatasuna albiste ona dela demokratentzat eta elukela inork espetxera joan beharko bere ideiengatik. Lo que he dicho esta mañana creo que es una buena noticia para la democracia. Creo que el señor Otegi con el que sare sozialetan idatzitakoak kazetarien aurrean berretsi du ondoren Iglesiasek, baina ordurako jada jasoak zituen Podemoseko buruzagiak lehenbiziko kritikak. Ciudadanoseko Albert Riberak erantzun zion lehenbizi sare sozialen bitartez, talde armatuko kide izateagatik zigortu zuela justiziak Otegi eta bere ideiengatik espetxean dagoena Leopoldo López dela, Venezuelako oposizio burua aipatuz. Iglesias Ribera eztabaidak segida izan du sare sozialetan besteak beste frankismoren krimenak ere nahastuz, baina Ciudadanoseko buruzagia bezalaxe Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra ere haserre agertu dira Espainiar estatuan ez dagoela preso politikorik argudiatuta eta bestelakorik esatea biktimak iraintzea litzatekeela esan da. Alderdiak ez ezik, jardunean den Espainiako gobernuak ere gogor salatu du Otegi preso politiko gisa izendatu izana, Fernández Díaz Barne ministroak, Katala Justizia ministroak eta Soraya Sáenz de Santa Maria gobernuko presidente ordeak ukatu dute Espainiar estatuan preso politikorik dagoenik Otegi terrorismoagatik zigortu zutela esatearekin batera. El señor Otegi es un terrorista condenado, que está además inhabilitado y muy bien inhabilitado. Otegiren gaineko inhabilitazioa ondo ezarrita dagoela ere erantsi du Sáenz de Santa Maria. Ángeles Pedraza UBT biktimen elkarteko presidenteak gutun irekia zuzendu dio eztabaida honen arira Pablo Iglesias, Podemoseko idazkari nagusiari La Razón egunkariaren bitartez, Pedrazak gutun horretan dio banan-banan gogorarazi nahiko lizkiokela Iglesiasi eta kildako 800 personen izen-abizenak. Estatu Batuetaragoa, zehazki Texas estatura, Super Tuesday edo astearte handiak sendotuta utzi baititu Hillary Clinton eta Donald Trumpen hautagaitzak norbera bere alderdian demokraten artean eta errepublikanoen artean. Aurreikuspenak hortaz Mikel Reparaz bete dira, egunon. Egunon, Hillary Clinton eta Donald Trump presidente gai izatetik gertuago daude bart gaueko emaitza honen ostean. What a Super Tuesday! Hillary Clintonek estatu gehienak eskuratu ditu eta Floridan kanpaina egiten hasi da dagoeneko, izan ere leian jarraitzen baitu Bernie Sanders sozialistak indar erakustaldia egin baitu 3 estatu irabaziz. Errepublikanoen artean berriz, Donald Trumpek presidentegai izateko behar duen ordezkari kopuruaren erena lortu du dagoeneko, kazetarien aurrean ohi baino serioago eta doinu presidenziala erabiliz hitz egin du. We have expanded the Republican Party. Alderdi errepublikanoa edatzen ari dela esan du hauteskundetan demokratei botoak kenduko dizkiola iragarriz. Trumpek estatu gehienetan irabaztea lortu du, baina Ted Cruz kontserbadorea sendo dago bigarren postuan, Texas eta Oklahoman irabazi ondoren.
is the only campaign that has beaten, that can beat, and that will beat Donald Trump. Cruzek dio bera dela Trumpi irabazteko gaitasuna duen hautagai bakarra, izan ere Marco Rubiok emaitza txarrak lortu baititu, Minnesota estatuan baino ez du irabazi. Analizia Jesus Torquemadak. Enplegu, gizarte politikak eta etxe bizitza sailak tarte hau babesten du. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu. Hillary Clintonek demokraten hautagai izateko aurrera pausoa eman du superastearteko lehian zeuden 11 estatuetatik 7 eskuratuta. Garrantzitsuenen artean dauden Texas eta Massachusettsen garaipena lortu du eta demokraten konbentziorako ordezkariak lortzen jarraitzen du. Baina bere aurkariak Bernie Sandersek emaitza duinak lortu ditu, 4 estatutan garaipena eskuratu du Colorado horien artean. Oraindik ez dago guztia erabakita. 2 hautagaietako batek uztailean demokraten konbentzioan elkartuko diren 2300 ordezkarien erdia lortu arte, aukerak zabalik daude, baina Clintonek Sandersi hartu dion aldea nahikoa izango dela dirudi. Errepublikarren taldean ere, Donald Trumpek pauso handia eman du 7 estatutan irabaziz, Ted Cruzek 3 estatu eskuratu ditu eta Marco Rubiok bakarra. Trumpek bereganatu ditu jokoan zeuden estatu handienak, Texas salbu, Ted Cruz gailendu da, Cruz Texaseko senadorea baita. Lehia honetatik ez da honik atera Marco Rubio, Minnesotako estatu txikian bakarrik lortu baitu babesa. Albiste txarra da alderdi errepublikanoaren zuzendaritzarentzat, Rubio goratu nahi baitu. Cruz ez da arduradun errepublikanoen gustukoa, muturreko tipartik babesten duelako, eta Trump funtsean izatez ez da errepublikanoa ere. Beraz, superasteartea edo asteartea hundiaren ondoren, gauzak zailagoak izango ditu alderdi errepublikanoak. Euki, paso, ze Josemai, alokatu alduk plazako etxea. Bai, aurreko maizterrekin izandako kalapiten ondoren? Horregatik alokatu diat alokabiden Eusko Jaurlaritzaren berme osoarekin. Errenta ziurtatuta egora honean itzultzen zeatek etxea. Iruditzen zaidak, zertarako nahi duk etxea itxita euki? Koñatuari esango zioat, ze egin behardik. Deitu 900-251 edo sartu alokabide.euskadi.neten. Ta jokoa zer? Zabaldu zure etxea, irabazi segurua. Hor dago. Jode, Josemari. Alokabide, Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu. Euskadi Irratian, Faktoria. 30.000 ieslarik ez aurrera ez atzera jarraitzen dute Grezia iparraldean Balkanetako bidean urratsak eman ezinik mugak itxita egoteari Mazedoniako poliziaren errepresioa gehitu zaio azken orduotan eta askok Greziara itzuli behar izan dute. Nazio Batuen erakundeak ohartarazi du herrialdea hondamendi humanitariotik oso gertu dagoela eta Bruselak larrialdi plana iragorriko du. Gaur eguerdian bertan, Brusela, Mikel Rotaetxe. Egunon, nazioarteko erakundeek haserre erantzun diote Grezia eta Mazedonia arteko mugan ikusitako indarkeriari. Agnurrek eta mugarik gabeko medikuek lotxa eta zapalkuntza aipatu dute eta Europako batzordeak gogoratu du mugen kudeaketak nazioarteko zuzenbidea errespetatu behar duela derrigor. Ces images démontrent encore une fois que la seule solution qui vaut est une solution politique. Gehitu du gainera Mazedoniako irudiek polizia joka eta gasa jaurtiz agerian utzi dutela krisiaren konponbideak bateratua Europara behar duela. Eta hala, Bruselak eguerdian onartuko du larrialdi plana Grezian ez aurrera ezatzera dauden milaka ieslariei laguntzeko. Lehen aldiz, estatukide batek laguntza jasoko du hondamendi humanitarioetarako funtsetik 700.000 euro inguru izan litezke, Grezia iparraldean jakiak, tapakiak, kanpandendak edo botikak banatzeko. Atzera etxean, martxoaren 3ko sarraskeren 40. urteurrena gogoratzeko Gasteizen nazioarteko jardunaldiak egin dituzte egunotan dakizuenez, 76ko gertakarietan hildako 5 langileen eskubideak defendatu eta impunitatearen amaiera eskatzeko bart egindako itxiera ekitaldian eraso guztien aurrean oroimena, egia eta justizia aldarrikatu dituzte antolatzaileek. Olaia Urtiaga, egunon. Egunon, sarraskiaren erantzuleen aurkako zigorrik ez dela ezarri diote eta erantzunkizun politikoak oraindik argitu gabe daudela salatu dute. Martxoaren 3 elkarteak erakundei impunitatearekin amaitzeko konpromezu argia ardezala eskatu die. Gainera, Espainiar gobernuari gizateriaren kontrako krimenak argitzeko izenpetutako nazioarteko akordioa bete dezan eskatzen dio. 5 puntuko adierazpenean bestalde frankismo garaiko
Espainiako biktima guztiek, beste biktima guztiek dauzkaten eskubide berberak beraientzat eskubide berberak aldarrikatu dituzte. Goizean Gasteizeko udalak Luis Llach abeslari katalana omendu du Campanadas Amorts abestiagatik. Martxoaren 3ko gertakariak salatzeko egin zuen orduan Llachek abestia, abeslari katalanak estatuak 1976ko tragedian duen ardura bere gain hartu beharko lukeela esan du. En unas circunstancias tan extrañas y que seguimos 40 años después sin tener ningún reconocimiento de culpabilidad de un Estado que fue responsable de una matanza. Eguneko puntu beltza martxoak 3ko biktimen monolitoei egindako erasoak izan dira, Espainiako bandera irudikatu margotu dituzte eta horietako batean Falange Espainoleko pegatina bat ere jarri dute. Gasteizko alkateak gertakariak gogor gaitzetsi ditu. Abiadura handiko trenaren lanak behin-behinean gerarazi ditu Eusko Jaurlaritzak Gipuzkoako 4 zatitan, Andoain Zizurkil Ernialde eta Antzuola Ezkio ekialdeko zein mendebaldeko tarteetan proiektua aldatzeko baimena eskatu du Jaurlaritzak. Zer dakigu Ainara Rubio, egunon? Egunon, abiadura handiko trenaren Gipuzkoako zatiko lanen ardurauna Eusko Jaurlaritza da, Eusko Trenbide Sarea zehatz esateko, baina sustapen ministerioaren menpeko Adif elkartearen baimena behar du proiektuetan aldaketak egiteko. Baimen horren zain Euskal Trenbide Sarea jakinarazi du bai, AHTren Gipuzkoako 4 zatitan lanak behin-behinean eten dituztela, guztiz eten ere Antzuela Ezkio mendebaldean eta Zizurkil Andoain tarteetan, naiz eta azken honetan ere egun onartu zuen aldaketa Adifek. Partzialki eten dituzte lanak berriz, Antzuela Ezkio ekialdean eta Zizurkil erdialden. Behin-behineko etenak esan bezala izapide administratiboak egin bitartean Eusko Trenbide Sareak jakinarazi duenez. Bitartean abiadura handiko trenaren kudeaketa Espainiako gobernuarekin haserre mintzatu dena Juan Maria Aburto Bilboko alkatea izan da. Zigorra hartu dugu lagu abiadura handiko trenaren garapenarekin. Zigorra hartu dugu. Horrexegatik momentu hontan behar dugu konpromisu sendo bat gobernuren aldetik. Eta Madrili egiten dion exigentzia tren lasterra lurperatzea Bilbon atzerapenik gabe. Hori horrela izan dadin, diru gehiago jartzeko prest agertu da Bilboko alkatea. Nafarroan Volkswagenen zuzendaritzak eta UGT Komisiones Obreras eta Kuadro sindikatuek aurre akordioa itxi dute Iruñeko lantegian Alemaniako multinazionalaren 2. modeloa ekoizteko Ekaitz Agirre. Lan baldintzen inguruan lortu dute aurre akordioa eta modu horretara bete dute multinazionalak 2. modeloa egiteko eskatzen zien akordioa. Langileek ez dute lan malgutasunik onartu, baina soldata eta lan orduetan hainbat aldaketa onartu dituzte. 2018rako soldata KPIaren erdia igotzea eta lanurtea 216 egunetan uztea besteak beste. Orain, Alemaniako zuzendaritzaren esku dago landabenen 2. modeloa egitearen inguruko azken erabakia. 2. modeloak 15 urterako lankarga bermatuko luke landabengo lantegian eta 500 lanposturen sorrera ekarri. Ela sindikatuak ez du aurre akordioa sinatu, oharbidez Elak jakinarazi du 2. automodeloa babesten duela, baina aurre akordioak lan baldintzen murrizketak dakartzala. Eta aipamena besterik ez, Galdakako herriak behin betiko agurra egingo diola Odei Egiluzi martxoaren 10ean herriko plazan egingo dioten omenaldian, era berean Odeiren senitarteko eta lagunek eskerrak emango dizkio Galdakaoko herriari gaztea desagortuta egon zen 853 egunetan jasotako elkartasun eta babesarengatik. Euskadi Irratia. Musika klasikoaren jaialdi handia dagoeneko Bilbon dago. Martxoaren 4an, 5ean eta 6ean musika jaialdian erromantiko bikainak. Schubert, Mendelssohn, Wagner eta Strauss Euskalduna jauregian. Martxoaren 4an, 5ean eta 6ean musika jaialdiak gurutzatuko du erromantizismorako zubia. Sarrerak salgai Bilbao 700 fundazioan Euskalduna jauregian eta Kutxabank sarean. Antolatzailea Bilbao 700 fundazioa. Ez utzi partekatzeari, hitz egiteari, jolasteari, nabigatzeari, deitzeari, bideodeiak egiteari, etiketatzeari. Osoarekin izan ere, gutxiago kostatzen da guztiaz gozatzea. Aldatu orain Euskaltelen zuntzera eta gozatu osoa 3 hilabetez, guztia 0 euro ordainduta. 3 giga eta wifi kalean dei mugagabeak 100 megako internet eta premium telebista. Kontrata ezazu dendetan 17 edo euskaltel.comen martxoaren 31 baino lehen.
kalitaterik onenaren bila bazabiltza, Leroy Merlin da zure denda. Baita preziorik onenaren bila bazabiltza ere. Zure dendan 1700 irtenbide aurkituko dituzu. Lurzoru eta barneko ateak, gure saltzailea dituen arreta, merkatuko preziorik onena, dena zure etxe bizitza hobetzeko zure erosketarik onena egin dezazun. Zato zure Leroy Merlin dendara eta ikus ezazu, zure zain gaituzu. Leroy Merlin, bizitza ematen die zure ideiei. Que si los fines de semana en el cortijo, que si en invierno a la cabaña de Aspen, en verano a la finca. Vaya agenda la de algunos millonarios. El taco Paco. Yo quiero ser millonario pero vivir más tranquilo. Pues mira, este viernes hay bote en el Eurojackpot de la 11. ¿Y tú? Sí, tú puedes ser millonario y tenerlo todo. 11ko Eurojackpot, 40 milioi euro kopotoa. Ostiral honetan zeu izan zaitezke milioiduna. Euskadi Erratiko Faktoria, Kirolak. Jose Maria Paolaza, egunon. Egunon, Maite. Realak itxura txarra, eman du Madrilen. Oso txarra, bai, oso itxura txarra eman du, eta kritika oso gordinak jaso beharko ditu, eta entzun beharko ditu gaur esebio entrenatzaileak 11kotik bertatik abiatuta, aldaketa asko egindulako 11koan, 6 izan dira guztira, jokalari batzuk bere kokagunean jarri ez dituelako, pentsatzekoa da bere buruan ere ibiliko zen, horren gaineko gogoetarik eta astebukera partida jokatzen ari direnez, eta aste honetan 3 partida daudenez txandakatzei bide emana izan diela, ez da aurkariaren kasua izan, Atletico Madridek aurreko larun batean Madrildarren arteko derbia irabazi zuen talde berdinarekin jokatu du, soilik aldaketa bat, baina, Eusebioren aposto ez dela ondo atera, ez da gutxiago ere, eta Realak galdu egin du, 3 eta 3 azkeneko 2 partidatan puntu bat, eta eskerrak bolara on bati esker, puntu beharbesteko puntu lortu eta jaitsiratik urrundu zen, ze gainerakoan erakutsi du taldeak, oraindik ere berdeantzean dagoela Europako kontuak eta horrelakoak aipatzeko. Ea gaur Atletikek zorte handiagoa duen Europako postuen borrokan, 8:30 jokatuko du, 8:00 jokatuko du Deportiboren zelaian, eta etxean Deportiboren kontra, eta Eibarrek Sevillaren zelaian ordu berean hasita iluntzeko 8:00. Txirrindularitzan gaurtik igandera 6 euskal ordezkari ariko dira munduko pista txapelketan Londresen. Eta Riorako txartelak lortu nahi dituzte. Tania Kalbok eta Juan Peraltak badirudi eskuetan dutela abiadurako probetan parte hartzeko txartela, baina Leire Olaberriak ez, eta Omniuneko proba larun batean izango du 9. postua, gutxienez 9. postua behar du Rioko Joko Olimpikoetan izateko. Orotara 6 euskal ordezkari dira Londresko belodromoan izango direnak gaurtik datorren igandera. Eta eskubaloian eta saskibaloian euskal taldeek ligako partidak dituzte gaur. Hemen Europako itzordua daukalako anaitasunak esate baterako. Astebukaeran jokatuko du partida Xanberiren kontra, eta gaur 8:00 jokatuko du Hueskaren kiroldegian. Eta bestetik saskibaloian gaur orezko mailako 3 partida daude, eta 3 etxean jokatuko dute. Gernikak, Ideka, Gipuzkoak eta Añares Riojak. Horrekin batera azkeneko jardunaldiari begira pilota txapelketan, aukerak eta ekitaldia gaztera doaz, Artolak eta Albizuk larun batean Irujo eta Rezustaren kontra jokatu beharreko partidarako materiala, gaur 11:00 hartuko dute Labritan. Gaur, goizeko esan nahi nun, goizeko 8:30 jo berriak. Eroskiren eguneko produktu freskoak informazio eskaini nahi dizu. Eroski zurekin. Errepidesaren nagusian azken ordukoa zein da, Iratxe Izagirre? Autoilarak ditugun momentu honetan Gernikako saihesbidean, Bizkaia 6-5 errepidean Bilbo aldera. 8 pasatxotan 2 autok elkarrio dute eta 2 lagun autotik atera ezinik gelditu dira. Haiek ateratzeko lanetan ari dira oraintxe suhiltzaileak, segurtasun sailak berri eman digunez. EBE, Energiaren Euskal Erakundearen eskutik eguraldia. Goizean dena den mendebaldeko haize ibiliko da, egokituarekin hainbat zonaldetan, eta haize honekin euri pixka bat egingo du. Gauza gutxian hemenka zaparra txikiren bat. Arratsalderako aldiz, ipar mendebaldetik finkatuko da haizea, zakartu egingo da, eta are gehiago kaskartuko da eguraldia. Batez ere kostaldean zaparradak ugaritu egingo dira, eta egunaren bigarren zatia ipar partean bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere ateria utziko dio oro har. Eta temperaturari dagokionez, gora berandirik ez da esperatzeko balioekin alderatuz, beroenak 10 eta 14 gradu artean geldituko dira, eta elur maila berriz arratsaldean jaitsi egingo da, eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Energia aurreztea guztion ardura da. Gure etxeetan energia fakturaren 41% berokuntzaren erabilerari dagokio. Ate eta leihoetan haize babesgarriak edo juntura itsasgarriak jarri ezkero, eta iluntzen persianak ixten baditugu, etxea isolatuko dugu eta gastuaren 20% aurreztu dezakegu. Eberen aholkuak bete eta aurreztuen
argia. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu. Sagardotegi garaia da, Saizar sagardotegiaren garaia. Saizar sagardotegiak 40 urte betetzen ditu sagardoaren tradizioan. Egin kalitatearen aldeko apustua. Egin Saizar sagardotegiaren aldeko apustua. Saizar, betiko sagardoa. Usurbil. Bizkarreko mina eta bizkarrezurreko patologiak abanguardiako teknika eta esperientzia handiko ekipo batekin trata daitezke, orain Logiken. Berrikuntza eta espezialista ezaguna klinika batean elkartzea logikoa da, ezta? Logik da, zure klinika onkologikoan. Informa zaitez 943 001 zenbakian, edo logik.eusen. Mondragon Unibertsitateak Donostian eskaintzen dituen ingenieritzak ezagutzen aldituzu. Energiaren ingenieritza graduan, etorkizuneko erronka energetikoak ebazten lan egingo duzu. Etorri Mondragon Unibertsitateak orona ideon duen kampusera eta ezagutu ingenieritzak ikasteko beste modu bat. Ate irekiak martxoaren 5ean larunbata 10:00 Mondragon Unibertsitatea, erronkarako prest. Bueno, presta dezagun afaria. Maria ireki butanoa izango da eta. Orain betiko bonbona inoiz baino beto iritsiko zaizu etxera. Repsolen butanoa banatzeko ordutegi zabala daukagu. Astelenetik ostiralera goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte. Eta larunbatetan eguerdiko ordu 2 arte. Jarraitu ezazu Repsolen gaz zerbitzuan konfiantza izaten. Eskatu ezazu 901 telefono zenbakian. Goizeko 8:35 minutu dira. Fermin Munarriz, egunon. Egunon. Eguzki Urteaga, egunon. Egunon. Edoi Etxarte, egunon. Kaixo, egunon. Aurki agurtuko dugu Kongresuan Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramalea eta Marian Beitia Larrangoitia EH Bilduko diputatu ere gurekin espero dugu goizeko 9:00. Kongresuko inbestidura saioari jarriko diogu arreta solasaldi honetan, jakina Arnaldo Otegi Ezker Abertzaleko buruak espetxetik atera ondoren esan dituenak ere mai gainean izango ditugu, eta izatez bi gai hoiek dira gaur editorialetan, azaletan eta editorialetan lekurik handien hartu dutenak. Ramon Sánchez. Garak gainera preso guztiak libre uzteko Otegiren mezuarekin bateginez aldatu egin du azaleko izenburu edo kabezera. Gararen izenburuan 382 Free the Mall irakurri dugu gaur, eta aurrerantzean egunero preso daudenen kopurua eta hauek libre uzteko eskaria azalera eramateko konpromesua hartu duela idatzi du editorialean. Arnaldo Otegik espetxetik atera zenean besteak beste euskal preso guztiak aske ateratzeko konpromisoa agertu zuela gogoratuz. Garak azala eta kontrazala eskaini dizkio Arnaldo Otegiri eta 12 orrialdetako informazioa, berriak 8 orrialde eta hainbat iritzi artikulu. Iritzien atalean Jon Ordoñezek idatzi du Otegi ez dela hauteskundetan bakarrik pentsatzen ari, egin nahi dituen aldaketak sakonagoak direlako. Orain aldaketa horiek egiteko moduan dagoela dio, eta azkena 2 hamarkadetan askok esan izan badu ere hauteskundetan ezin zutela denek berdintasunez lehiatu, Otegik ere ezin izan duela atzo arte. Notizia estaldearentzat Otegi kalean ikustea normalitateruntz beste urratsa da, baina gogoratuz Rafa Diezek oraindik espetxean segitzen duela, lehendakaritzara aurkezteko trabarik elukela izan beharko dio Notiziasek normalitate horren izenean. Justiziarekin zor guztiak bete dituela azpimarratu du, eta ad infinitum kondenatu nahi dutenei, Otegi kondenatu nahi dutenei zuhurtasuna eta zentzuna eskatu die. Pedro Sánchezen inbestidura hitzaldiaz luze zabal idatzi dute batipat estatuko egunkariek editorialetan. El Paisek eta El Mundok txalotu egin dute Sánchezen urratsa. El Paisek beharrezko gehiengorik gabe itunen aldeko halako borondate argia erakutsi duelako. El Mundorentzat bidezkoa da ahalegin hori aitortzea, urratsau eman izan ezpalu sine die geldirik segiko lukelako Espainiak. Hala ere dio hitzaldian,
31 bider aipatu zuela Pedro Sánchezek mestizaje politikoa, eta batera ezina dela hori, eta Alderdi Popularra akordio guztietatik kanpo ustea, eta irakurketa honetan ere bat dator El País. Kataluniari elkarrizketa eskaini diola, nabarmendu du La Vanguardiak, eta hori Mariano Rajoyk 4 urtetan eskaini duena baino gehiago dela. Bozento taldeak Sánchezen borondatea zaratago, 2 erakozpen ikusten dizkio, PSOEk eta Ciudadanosek sinatu duten akordioari. Bata, finantziazioa, eta bestea, babes falta. Bueno, babes falta agerikoa da. Eta mirari bat ezpada behintzat gaur gauean investidurako bozketan, Sánchezek soilik Ciudadanosen aldeko botoak besterik ez ditu izango, eta hortaz guztira PSOE Ciudadanos, izango lirateke 130 boto, ze Koalizion Kanariako diputatua ere abstenitzekotan zen, eta esan bezala gaur lehen investidura bozketa horretan argi dagoena da huts egingo duela Pedro Sánchezek. Aurrikusta zegoen moduan dena den. Eta atzoia ikusi genuen, azken finean Sánchezen esfortzuak edo ez ziren hainbeste botuak lortzeko, Podemosen eta besten botuak lortzeko, baizik eta beraien jarrera justifikatzea oztopatzeko. Ja kasi aurrikusten genuen, hemendik aurrera bigarren zikloan hasiko dena, eta izango da azken finean aurre kanpaina bat, edo, ziklo astelenetik aurrera, edo, larumatetik aurrera hasiko dena, eta nik uste dut ja denak horra begira daudela. Itxura da, biharamoneko agertoki horretan kokatu dutela alderdi guztiek, euren burua, agurtu dezagun Aitor Esteban diputatu jeltzalea ere. Aitor Esteban, egunon? Egunon. Ze Eusko Alderdi Jeltzaleak aurreratu du ezetz bozkatuko duela, Pedro Sánchezen investiduran. Pedro Sánchezen keinuren bat espero omen zenuten zuek atzoko hitzaldian, aipatu zenuen zuk, baina etzela etorri zer espero zenuen? Bueno, ez gengo zan oso ziur, ez da, zer egingo, baina, gure botoak hainbeste nahi zituen, aurreko asteetan ikusitako ostean, eta gure jarrera zein zan jakinda, da ze arlotan, ze arlo azpimarratu genduzan gure eztabaidetan jakinda, itxaron daiteke bere aldetik keinuren bat, ez da? Baina ze keinu, zen horabidetan zehazki zerri buruz? Aipamenak, gai honetaz, besteaz, da esebez, da, euskadi buruz ezeban ezer esan, eta arloka ikutu zituan beste gaietan, Euskadiri buruzko zeo zer ezeban aipatu, ez da? Normala da, dinote Madrilen olako zera hitzaldiak entzuten ohituta gauz, ez da, lehen, violentzia egoanean gure herrian, orduen, euskal gaia beti ateratzen zen, eta alde horretatik, ez da, baina beste gauzetarako oso gitxitan. Hori desagertu da, baina, kinuka ebiltzan, talde guztiei esan ez, eztabaidatu behar da, akordio batetara aldu behar da, zeo zer egin behar da, orduen, badakizu nundik joan garan, zertaz egon garan hitz egiten, izukinu bat, ez da, eta etzan zelan beha izan. Baina zehaztu iguzu pixka bat, Esteban Jauna, zer entzun nahi zenuen zukatzoa? Entzun, ondino hau partidea ez da amaitu, oin erlojua jarriko da martxan, eta barrero beste eztabaidaldia hasiko da. Egia da, orain entzun dudan lez, atzo apurbet izan zala parte baten mitin bat, ez da horrengo hauteskunde begira. Baina nik uste dut, ondino elkarrizketak ez dirala agortu partido politiko guztien artean, eta, behar bada, zeo zer egiteko posibilitateak egon daiteke, orduan nik orain ez dautzut zabalduko ze arlo eta zetaz hitz egiten egon ginen, baina, atzo esan eban eta esate baterako lomzeri buruz. Berak, baekian Euskal Agenda konkretu bat geunkala horreri buruz, aipamenik behiaz eta lomzeri buruz hitz egin eban edo udal legeari buruz, horbe gure zera marra batzuk eta gauza batzuk esan geuntzusan, eta bera, ipatu behez, ez da? Zer esanik ez, Euskal Nazioa edo antzeko aipamenik, ez? Gaur hitz egingo dugu horretaz berarekin, ez da? Ez da egitxe erderaz dendan lez, y le vamos a estar pidiendo peras al olmo, baina, behintzat,
ia zer egiteko prest dago zen, ala ez da? Horretaz, orain emoten dau, Katalunian dagoala pantailean, eta, egia da zeo zer, gauza gitxi nire ustez, zeo zer esan ebala atzo, baina, aberia gaur hori katalanekin garatzen duen, eta neuri zer erantzuten dauztan, baina, egia esan atzokoa ikusita zer da galdetuko diozuna, zuk? Itxaron apurtxu bet, lasterritze egingo dut. Baina, orain zuk aipatu duzu, naziotasunarena, eta, erronka batzuk dagozala hor aurretik, eta eurekia prest dagozen horretaz, berba itxeko, eta gauzak itxeko, eta ez da. Kataluniako adibidez, atzo argi utzi zuen, Katalunia eta Espainiako gainerako herritaren artean elkar ulermenerako beste aro bat hasi beharko zukeela, baina Puigdemontek erantzun dio, herri galdeketaren truke bakarrik emango diotela Kataluniako independentistek babesa. Ez dakitzuk hortik, elkar ulermenerako aro horretatik, espero duzun baita ere, zirrikituren bat, Euskal Nazioaren agenda horretan sartzeko? Geure etorriko da, urrengo legislaturean, nik uste dut Eusko Legebiltzarrak plantamentu bat egingo dagoela, eta mai gainean ipiniko da. Ez da gertauko, Katalunian jasosan bezala, ez da hor, finantziazioarekin ez ginean, eta ez da duto barri bat, eta hor, bilakaera berezi bat euki dau, baina, azken baten arazo nazionala hortxe da, leku baten eta bestean, eta hori ere ikusi beharko da. Kataluniako kasuan neure ustez argi dago empate bat gertatu indala, Puigdemontek esan eban lehen gugunean, argi nik ez dut independentzira aurrera pasurik emongo jendearen babesik barik, hau da jendearen boto barik, eta orduan berak ez dau ontzat emoten edo irabazitako tzat emoten aurretik izan dako hauteskundeak erreferendum bat izan balitz bezala. Orduen, berak eskatzen dabe bai, hori, ate hori zabaltzea, baina, empate bat dago, alde batetik bere bidetik jarraitzeko oztopoak ditu, atera dituen emoitzekin generalitatek, eta beste alde batetik, hor independentziaren aldeko kopuru handi bat dauko estatuak bere aurrean. Beraz, hor hitz egin biharko da, eta hori itxaroten da. Nik uste dut hortik etorri etekezela soluzioak. Lehenengo pauso honetan, logikoena izango zen, ez dut uste lortu dauenik, baina beste modu batera jokatu baleu, nik uste dut nahiko erresa izango litzakela Kataluniako alderdietatik abstentzio bat lortzea, baina, ez da oso fin ibili sozialistak, negoziak eta osoan, Nikolan, orokorrean ikusita ez dut uste oso fin estrategian ibili diranik, baina, ez dabe bilatu edo ez dire ondo manejatu hori abstentzioa erresa izango zana lortzeko. Pedro Sánchezak atzo etengabe aldaketaren beharra aipatzen zuen eta Kongresuko talde politiko guztiei dei egin zien. Edo Partidu Popularra, edo aldaketaren artean aukera egin zezaten. Hori da, gaur esango dut, moidazun neuri botoa majoan nazelako eta hobeto konpontzen garalako, zu denbora ukidugu gauza batzuetaz hitz egiteko, eta azkenean ez dugu zitsi, ez dugu zadoztu, hementzuk agertu duzun konpromiso bakarra Ciudadanosekin da, eta Ciudadanos, badakigu zertan ze ideologia daukan ondino ez dakigu. Baina zertan oinarritu dan bere sorrera eta bere diskurso gehiena, bai, ez da. Eta hortan, itun nire ustez estrategikoki zabalegia izan betu dabe Ciudadanosekin. Orduan, zenbat eta puntu gehiago, zenbat eta puntu zehatzago, horrek oztopatzen da beste partidu politikoekin akordiotara heltzea. Eta berak ipini eban akordio hori bere gobernuaren, urrengo gobernuaren oinarri bezala. Orduan, zertan gabiz. Hori esan behar nizun, berak argi usten du mestizajea behar dela eta aldaketa ezin dela ezkerretik bakarrik gauzatu, beraz, oinarria Ciudadanosekin duten akordio hori izango dela. Ciudadanos barruan duen akordio batek ezezkoa jasoko du Euzko Alderdi Jeltzalearen partetik?
Nik guk esan dugu ezetza emongo dutzogula orain honetan. Nik ez da beste modu batera jokatu baleuz kartak esate baterako, ardatz batzuk jorratu, zehaztu, akordio, laburtxu bet, oinarrezko gauza batzuk aipatuta, beste engan egon ezina sortuko ez da benak, eta beste partiduekin bardin, hain komplikatua izanik akordioa, gauza oinarrezko gauzetara joan behar da, eta ez hain testu luzeetara, ez da, orduen, berak egin dau justu kontrako aukera. Luzea eta gainera parte batetarantz. Erabaki dau Ciudadanosekin eta ez igual Podemosekin eta beste zera, horrek ondorio batzuk ditu. Badakite joan behar daukazula, goizeko 9:00 hasiko baita besteak beste handienetik txikinera talde guztiek hartuko dute hitza, bakarrik esaidazu gauza bat, aitzakia edo erreparoa zerk ematen dio Eusko Alderdi Jeltzaleari, Ciudadanos alderdiak edo Ciudadanosekin lortu den justu itun horrek. Erreparoa dana. Badaroa guz asteak hitz egiten, eta eurekandik jaso dugun eskaintza izan da, urria, ez ebez, nik ez dut ikusi, zelango guk itxaron egin dugu, benetan negoziatu gura gendualako, baina nik ez dut ikuste prozedura honetan, orain esan neike, ez zelango modurik euren eskaintzak ikusita akordio batetara heltzeko, orduen, horre alegin handirik ez dabe egin. Orain be, kartak alde batera bota dabe, eta esaten dabe, muidasun neuri botua, ze bestea txarragoa da, gehiago itxaron daiteke, ez da? Nik uste dut gure ezetza oso justifikatuta dagoala. Aitor Esteban, Eusko Alderdi Jeltzalea taldeko bozeramale, eskerrik asko Euskadi Irratiaren deiari erantzuteagatik. Zu hori, eskerrik. Nahi duzun arte. Hauxe Aitor Estebanek kontatzen ziguna, Joseba, barkatu, eguzki nola ikusten duzu? Argi dagona da, konversazioak egon direla, negoziak eta prozesu bat hasi zala EAJ eta PSOEren artean, eta ez direla akordio batera iritsi. Eta horri gehitzen badiogu, atzoko diskursuan ez zitzaiola inungo erreferentziarekin, ez euskal galderari, ez euskal agendari, horrek justifikatu egiten du azkenean PNV-ren ezezko botoa. Are gehiago kondutan izanik momentuz behintzat Sánchezek 130 boto soilik lortuko lituzkela, eta ez daukala inungo aukerarik inbestidura saio honetan hautatua izateko. Orduan, asko arriskatzea izango litzateke PNV-rentzako baiezko botoaren aldeko apostu egitea, kontutan izanik ez daukala ezer irabazteko eta agian bai galtzeko. Edozein kasutan, atzoko diskursoari erreferentzia egiten badiogu, oso diskurso ambigua izan zen, alde batetik berretsi egin zuen Ciudadanosekin zeukan akordioa, baina une oro hainbat keinu luzatu zizkion Podemosi, baina behin eta berriro errepikatuz, ez duela ikusten ezkerreko gobernu soil bat, ez? Eta horrek suposatzen du azken finean, berak behin eta berriro egiten duen apostua dela tripartituarena, alegia Alderdi Sozialista, Ciudadanos eta Podemosen aldekoa, jakinda bi alderdi horiek elkarren artean ikusi ezina daukatela eta ez dutela ikusten posibilitaterik akordio batera iristeko. Begira, entzune nola erantzun zion horriz mestizajearen ideia aipatu zuen Sánchezek etengabe, horren beharra zegoela, soilik ezkerretik ezintzela aldaketa gauzatu, eta hau da Íñigo Errejonek Podemoseko bozeramaleak erantzundakoa. Porque cuando se quiere contentar a todos y cuando se quiere hacer una cosa y a la vez la contraria, es imposible formular una propuesta de gobierno. Edoi, hortaz, ezin da Ciudadanos Podemosekin bateratu inolaz ere. Nik uste dut, hau ez duela soilik pentsatzen ez dakite Errejonekin edo Podemosekin alde egon daiteke norbaite, baizik eta, oroar politikari buruz dakien edonor formula ezake horrelako zerbait, ez? Mestizajearen alde batera utzita, zeniri nahiko irengarria iruditzen zait Espainiako Alderdi Sozialista, ez? Masiboki etorkinak, kasi espetxeak diren lekuetan mantendu dituen alderdi batek mestizajearen bandera ateratzea.
Baina, bueno, arena politikora pasata, uste dut, erabat logikoa dela, orain arte esan den guztia, eta baita Aitor Estebanek esan duena, are gehiago, hasiera batean, abstentziora jotzeko joera izan zezaketen askok, azkenean kontrako bozkara joko dute, eta hori bai dela argigarria. Nik esango nuke, Sánchezek uste duela, jarraitzen duela asuntoak krisi ekonomikoaren eta M15-aren aurreko konfigurazio politikoan. Baina eske legebiltzar horrek berak, bertako aritmetika soilak adierazten dio egunero, ez dela horrela eta ez dela horrela izango. Berriro hauteskundeak egiten badira, edo inmobilismoan jarraituko da, edo sakonduko da 78ko erregimenaren krisia. Beraz, nik hori da... Esan duzu, berriz ere hauteskundeak egin ezkero, ez bigarren investidura ahalegin bati buruz, baizik eta berriz ere ekainaren 26an hauteskundeak egingo bagenitu, orain dagoen agertoki parekoa izango litzateke? Krisiko agertoki bat eta goberna ezintasuna, gutxienez Grezian eta Katalunian ikusi izan dugunaren intensidadekoa, ez baldin bada handiagoa, eta lotuta gero hitz egingo dugun gai batekin. Hemen ikusten ari garena da, bi Espainia daudela, gero eta gehiago, gainera geografikoki oso bereziak, eta da, batean bipartidismoak gero eta krisi sakonagoa du, eta aurretik bazuen, besteak beste nazio batzu direlako, dela Galizan, dela EAen, dela Nafarroan, dela Katalunian, Valentzian, eta M15-arekin eta Podemosen eta tokian tokiko hiritarauta gaitzekin, sakondu da. Da, hain justu, leku horietan, esan edu, bipartidismoak eta erregimenak implantatzeko zailtasuna zuen leku horietan, lortu ditu oso emaitza honak Podemosek. Hor, eta Madrilen, eta Aragoin, ez da? Orduan, hori da nik uste dut, ikusi nahi ez dena, edo behintzat alderdi sozialistan ikusi nahi ez dena, eta hor nik ez dut diferentziarik egiten Sánchez presidente izatea nahi duten alderdi sozialistako kideen eta presidente izatea nahi ez duten baloien artean, demagun. Nik uste dut zentzu horretan PSOEk aukera historikoa galdu duela, zuzen atzokoa izan zen, nolabait errematea, prozesu horren errematea, baina aldez aurretik eta hasieratik denok bagenekien bi aukera bakarrik zeudela, edo koalizio handia, edo aldaketa. Eta horiek biek porrote egitekotan, hirugarren izango litzateke hauteskundeak ez, baina, almen gehien zituen hain zuzen zen, edo aukera handiena zen momentu horretan aldaketa sustatzea zen. Azken finean hori izan zen. Baina aldaketa, Fermin, esan duzu ezkerretik aldaketa. Bai, eskeda bide bakarra. Osea, ez aldaketa Ciudadanos eta Podemos. Ez du ematen. Orduan, esaten du, eskerretik baina zuzen ematen duelako, Osea, arrazoi aritmetika edo matematikaren gatik ematen duelako. Gero, horretaz gain, ezkerrekoa bada, asko zobe, ezkertarentzat, edo denontzat, noski. Baina kontua da, hori hasieratik ikusten zuten, eta saiatu dira saiesten aukera hori. Baina bazekiten hori zen aukera bakarrak botoak edo eskainoak gehitzen, beste implikazio bat behar zituen, noski, adibidez abertzalena, Kataluniako abertzalena, Euskal Herriko EAJ-ko diputatuak eta guzti hori, baina hori posible izango zen, edo behintzat posibletzat jotzen zuten hasieran. Eta aukera historiko hori galdu egin dute. Zeren aldaketa, Podemoseko beke esaten duten moduan, aldaketa ez da lehendakaria presidente aldatzea edo gobernu aldatzea baizik eta neurriak edo aurreko politikak aldatzea. Eta benetan aldaketa prozesu batean sartzea, demokratizazio prozesu batean sartzea, eta kasu honetan dena justu hain zuzen benetazko edo aldaketa sendoak izan zitezkenak justo baztertu egin dituzte. Eta batetik aldaketa politika ekonomikoak, lurralde gatazkak, eta azken finean hori izan da, ez? Beraz, ene ustez, PSOEk berriz ere aukera historiko bat galdu du aldaketa egiteko. Aldaketa egiteko, bera proposatzen duena da eguzki orain, Ciudadanos eta Podemosek elkar hartzea, PSOEren bueltan, beraz, eta nabarmentzen duenez, oinarria dela PSOEk eta Ciudadanosek lortutako akordioa, pentsatu behar da, erabat baztertuta daukala, soilik ezkerreko alderdiek osatuko luketen gobernu koalizio bat?
Nik esango nuke ulertzeko alderdi sozialistaren eta Sánchezen joera kontuan izan behar da, Sánchezen apostua izan dela lehenik Ciudadanosekin akordio bat lortzea eta gero altzen neurrian presioa trasladatzea Podemosi abstenitu dadin gutxienez investidura saioan. Eta gero klabe internotan ere ulertu behar da, alegia Sánchez atera zen oso ahuldua hauteskunde orokorren ostean, eta orduan azken bilabeteetan bi gauza lortu ditu aurrera eman duen estrategiarekin, bat bere barne lidertza sendotzea eta bi barne oposizioa zertxobait isilaraztea, ez? Eta hor pentsatzen ari ez batez ere Baroiek zernoko kritikak egin zizkioten eta bereziki Susana Diezek, ez? Orduan zentzu horretan eta klabe internetan eta bere lidertza propioari dagokionez sendotuta atera da. Orain, kontutan izan behar da lehen investidura saioa dela. Eta segurazki ez du lortuko aurrera ateratzea, baina bigarren aukera bat eduki dezake. Beti ere erregeak erabakitzen badu berriz ere Sánchezi investidurarako bere hautagaitza presentatzeko aukera ematea, ez? Baina bigarren fase horretan Sánchezek esan dezake, ni saiatu naiz Ciudadanosekin akordio bat egiten, akordio bat lortu egin dugu, baina matematikak ez dute ematen, eta ikusi duzute lehen investidura saioan ezezko atera dela nagusi. Bigarren fase batean, agian, eta horrek balio du bai kanpoari begira eta bai klabe internotan ere bai, esan diezaieke Baroiei, ikusten duzute aukera honek ez du posibilitaterik, eta beste aukera izan daiteke ezkerreko akordio zabal bat lortu alizatea. Naiz eta aukera guztiak erre eta gero. Bai, eta berak esan dezake saiatu dela. Eta bere hautagaitze, bere hauteslei, bere militantei, eta batez Baroiei esaten aldie, aukera hori saiatu egin dugu, baina ez du funtzionatzen. Saiatu dezagun bigarren aukera bat. Argi dagona da oso aukera gutxi dituela, eta oso zaila izango dela akordio batera iristea. Baina ikusiko da ere bai Podemosek prestutasun handiagoa izango duela, zeren Podemosek nahi izan duena kasu honetan izan da ezezkoa bozkatu lehen investidura saioan, Sánchez ahuldu, bera indartuta atera, eta orduan berriz ere negoziaketak hasi urrengo astetik gora, eta hor indar harreman askoz ere baikorrago batean Podemosen alde. Diputatuen kongresuan. Barkatu, justo, zurekin bat nator, prozesu honetan indartu dela nolabait, eta batez ere barrura begira, ez Baroien artean eta zentzu esparru horretan bai, aldi berean investidura hau porrota egiten badu eta porrota egingo du argi dago, nik uste dut urrengo ziklorako Sánchez askoz ahulago ailegatzen dela, askoz ahulago. Osea, lehen fasean edo lehen zikloan zituen aukerak desagertzen dira Podemosen aurrean edo Podemosekin negoziatzeko. Eta nik uste dut hortik aurrera lehen zaila bat zen negoziaketa hori, lauen artean negoziaketa hori zaila bat zen, nik uste dut hemendik aurrera zailago izango dela. Goizeko 9 jotzear dira. Euskadi Irratian, Faktoria. Eta Madrilen da albistea gaurko hitzordu nagusietakoa, Iluna Bargau partean gaueko 9 aldera egingo dute Espainiako Kongresuan investidura saioko lehendabiziko bozketa, Pedro Sánchez presidente gai sozialistak gehiengo osoa lortuko ez duen bozketa, horren aurretik ordea hitzaldi ordu ugari falta dira, talde parlamentario guztiek hartuko baitute hitza, oraintxetik hasita, goizeko 9 hasita, Mariano Rajoy popularra izango da hizketan lehena, une batetik bestera espero duzue, Xikerresnal, Madrid, egunon? Bai, egunon, Rajoyren hitzaldia minutu gutxi barru hasiko da, ordu erdiko tartea izango du PPko presidente gaiak hitz egiteko eta ondoren Sánchezek erantzungo dio, beraz, Rajoy eta Sánchezen arteko aurrez aurrekoa laster hemen diputatuen kongresuan. Sánchezek ondoren, Pablo Iglesias Podemoseko buruzagiarekin izango du aurrez aurrekoa eta eguerdi aldera Ciudadanoseko Albert Riberaren txanda izango da. Arratsaldean berriz gainontzeko alderdiek hitz egingo dute, horien artean Esquerra Republicana eta Demokrazia y Libertad Katalanek, Eusko Alderdi Jeltzaleak, Izquierda Unidak, EH Bilduk eta UPNek. Hitzaldi guztien amaieran egingo da bozketa, Patxi López Kongresuko presidentearen arabera, gaueko 9 aldera izatea espero da, Sánchezek 176 diputaturen babesa behar luke presidente izateko, oraingo zordea soilik 130 du. Esan bezala, Mariano Rajoy,
une batetik bestera hasiko da hizketan, hemen diputatuen kongresuan. Eskerrik asko Xiker, begira ezagun egunari begira jarrita zer nabarmendu behar dugun bestela, Inigo Alustiza. Balearetan Palmako auzitegian Iñaki Urdangarin Espainiako erregearen koinatuak zer dioen ere arretaz jarraituko dugu, nos auzia delakoaren epaiketan joan den ostiralean hasi zuen deklarazioarekin jarraituko baitu ordu laurden barru Urdangarinek. Eli Zunzunegi da EITB-ren berri emaile berezia Palman, egunon Eli. Egunon, goizeko 9:00 Iñaki Urdangarinek Pedro Orrak fiskalaren galderei erantzuten jarraitu beharko du. Pasaden ostiralean 2 ordu besterik ez zuen iraun galdeketak, baina nahikoa izan zen Kristina emaztea errugabetzen saiatzeko, ez dela sekula komisionista izan esateko, eta nos institutuaren inguruan gertatzen ziren gauza asko eta askotaz etzela enteratzen aitortzeko. Fiskalak jakin nahi du nola lortzen zuten Balearretako eta Valentziako administrazioetako lan egitea dirutza kobratuz, eta nola ateratzen zen diru hori nos institutotik Urdangarin eta Torresen enpresetara. Horretarako Orrakek fakturak erakutsi zizkion Urdangarini, baina honek etzekiela fakture buruz ezer esan zion ostiralean behin eta berriro. Ez dakigu zenbat iraungo duen fiskalaren galdeketak, baina ikusmina dago Manos Limpia sindikatuko abokatuaren txanda iristen denerako. Virginia López da abokatu hau, eta Urdangarinen sozioa izan zen Diego Torresi pazientzia galduarazi zion lehengon. Oraintzeko datua enplegu ministerioak Espainiatik zabaldu berri duena, langabeziak gora egin du otsailean Espainiako estatuan 2231 langabe gehiago, 2014ean eta 2015ean behera egin zuen langabeziak otsaileko hilabetean, beraz horren aldea legoke aurten, otsailean esan bezala langabezi kopurua igo egin baita. Zer gehiago Inigo? Enpleguarekin lotuta Sestaoko ACB Altzairutegiko enpresa batzordea Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen eta lehiakortasuneko sailburuarekin elkartuko da, eta Tubos Reunidosen berriz Trapagaranen duten lantegiko zuzendaritzak eta enpresa batzordeak ere bilera egingo dute, azken honetan zuzendaritzak iragarri duen aldi baterako lan erregulazio espedientea aztertzeko. Gasteizen martxoaren 3ko gertakarien 40. urte horrenaren bezperan biktimen aldeko memoria gunea inauguratuko dute gaur goizean, eta Deustuko Unibertsitatean berriz erlijio aniztasuna eta bizikidetzari buruzko jardunaldiak hasiko dituzte, minutu gutxi barru Inigo Urkullu lehendakaria bertan dela, Monika Hernando Jaurlaritzako biktimen eta giza eskubideen zuzendariak kultu aretoen lege proiektuaren zirriborra aurkeztuko du jardunaldi horietan. Kulturan 2016 olatu talka jaialdiaren aurkezpena egingo dute Donostian, eta kiroletan futbolean ligako partiduak jokatuko dituzte, Atletikek etxean Deportiboren aurka, eta Eibarrek Sevillaren zelaian, biek ere iluntzeko 8etan jokatuko dute norgehiagoka. Eta sare sozialetan amaitzeko Euskal Herrian ez ezik Espainiar estatuan ere oraindik Arnaldo Otegiren abizena da, gehien aipatutako hitzen artean, atzo esan genizuen, mezu horietako askotan ongi etorria eta babesa agertzen ari zaizkiola Otegiri, Ezker Abertzaleko buruzagiak bideoa jarri du propio sare sozialetan jasotako babesa eskertzeko. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizuet, 6 urte luze hauetan sustengua eman diazuen guztiei sare sozialetan. Benetan oso eskertzekoa da sustengu hori, eta esan nahi dizuena da, konbidapen bat luzatu, gaur ez dakigu non grabatu duen bideo hori, kuadro batzuk eta agertzen dira bere atzean, ez dakigu bere etxea den edo beste lokalen bat ote den. Baina hau izango da hortaz, Twitter sarean berak zintzilikatu duen lehen mezua, ez? Bai, alaxe izango da, eta Twitter sarean edo orokorrean sare sozialei ematen dien garrantziaren adibide izan litekeena, bide batez Twitterren bere profilean aldatu dute argazkia, orain Otegi libre agertzen da, Logroñoko espetxe atarian, bi besoak jasota, atzean ikurrina duela. Errepidetan? Arazoak autopilaketak 3 puntutan behintzat bai, batetik Elgoibarren AP8 errepidean Donostiarako bidean, kamio batek eta auto batek elkar jo dute, eta 3 kilometroko autopilaketa gutxienez badago, trafiko zuzendaritzak jakinarazi duenez, Elgoibarren Donostiarako bidean. Gipuzkoan baita ere, Lasarte horian bat errepide nazionalean, Donostiarako bidean kamio batek matxura izan du, eta hor ere autopilaketa sortu dela esan digu Jaurlaritzako segurtasun sailak, eta bestetik Erne oraindik ere Bizkaian, Gernikako saihesbidean, Bizkaia 635 errepidean, hor bi autok jo baitute elkar, Bilborako bidean, eta oraindik ere autoilarak baitaude. Eguraldiaren informazioa zugandik hurbil merkataritza guneak eskainita.
Goizean dena den mendebaldeko haize ibiliko da egokituarekin hainbat zonaldetan eta haize honekin euri pixka bat egingo du. Gauza gutxian hemenka zaparra txikiren bat. Arratsalderako aldiz ipar mendebaldetik finkatuko da haizea zakartu egingo da eta are gehiago kaskartuko da eguraldia. Batez ere kostaldean zaparradak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatia ipar partean bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere ateria eutxiko dio oro har. Eta temperaturari dagokionez gora berandirik ez da esperatzeko balioekin alderatu, beroenak 10 eta 14 gradu artean geldituko dira eta elur maila berriz arratsaldean jaitsi egingo da eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Hurbil, familia guztiarentzako merkataritzagunea. Behar duzun guztia Hurbilen aurkituko duzu. Merkataritzagune dinamikoa, ekitaldi, animazio eta erosteko eskaintza zabalarekin. Hurbil, 30 moda denda baino gehiago, prezio onenekin. Ez dago plano berik. Hurbil, plan biribila, erosotasun guztiarekin. Hurbil merkataritzagunea, zure moda zentroa, zuregandik oso hurbil. Agurtu nahi nuke 9:07 minutu direnean Marian Beitialarrangoitia EH Bilduko diputatua ere, egunon. Egunon bai. Ezezkoa bozkatuko zenutela aurreratu zenuten eta ezezkoa bozkatuko duzuela berretsi duzue Sánchezen hitzaldia entzun ondoren aurreikusitako hitzaldia egin zuen ustez? Sorpresa handirik ez zuen eman, baina, ez zitzaigun gehiagiri gustatu ere hitzaldia esan beharko genuke. Atzo egin zuena izan zelako, nik ala esan nuen ezta, bukatutakoan, ipuin moduko bat kontatu eta etorkizuna nolakoa nahiko lukeen esan, baina etorkizun hori lortzeko maigainean jartzen dituen edo proposatzen dituen neurriek nekez eramango dute errealitate horretara, besteak beste azkenek urtetan hartu dituen konpromisoei muzin egin dielako eta nekez lortu daitekeelako etorkizun hobeago hori, hainbat eta hainbat lege, justuki herritarren eskubideen kontra egin duten lege horiek espaldin badira bertan behera uzten, beraz, ez zetozen bat hitzak eta proposatzen ziren neurriak eta beraz etorkizun hori ipuin batekoa zen, baino errealitatean lortezina. Zehazki ipuin horretatik zer da gustatu ez zaizuena? Hasteko elkarrezketari buruz hitz egin zuen, balio oso garrantzitsua, baina Alderdi Sozialistak ez du Euskal Herria Bildurekin elkartu ere egin nahi izan, beraz ez da oso sinesgarria elkarrezketaren aldeko bere mezua. Bestetik esan zuen inposiketak albo batera uzteko garaia zela eta Euskal Herria aitatu ere ez zuen egin, baina Katalunia bai, eta Kataluniarentzako eskaintzen duen formula da, azken batean Euskalduno guretzat hartu behar duguna ere, eta berriro ere dator inposatzera gaur egungo errealitatea eta ukatzera erabakitzeko eskubidea, eta esatera legea gauza guztien gainetik dagoela, eta beraz, biztan da, ez dagoela demokrazia legearen gainetik, bere diskursoan beraz, inposaketarekin dator. Eta gero, hitz egin zuen eskubide zibil eta politiko berriez, bidean galdu direnak berreskuratzeko hainbat lege bertan bera uzteari uko egin dionean, lomce, abortoa, estrangeria legea, asko aipagenitzake, edo arlo sozialean deskribatu zuen, hainbat eta hainbat jende egia da, pairatzen ari den egoera krudela, pobrezia, prekarietatea, langabezia, baina aldiz hori gainditzeko eta enplegua eta kalitatekoa eta duina lortzeko behar den norabidean hartu beharreko neurrietan, horietan ere uko egin dio. Lan erreforma saiatuko da 1000 bider insistitzen bere proposamenetan horren derogazioa edo bertan bera ustea dagoela, baina inork ez dugu sinisten, eta modu berean ez pentsioak, ez botiken kopagoa, ez beste hainbat neurritan, ez du bere garaian egindako promesa betetzeko asmorik, alegia guzti horiek bertan bera usteko asmorik, eta lehen derogazioa jartzen zuen tokian, orain azterketa, gelditzea, horrelako terminoak erabiltzen ditu, eta ez dira gauza bera, beraz, guzti horiekin ikusi ahal izan genuena, izan zen, hitzak bai, hitz hoiekin aldaketa datorrela irudikatu nahi bai, baina benetako aldaketarik ez dagoela. Eta adibide batzuk baino ez dira, aipatu ditudanak gehiago daude. Eta hontaz, ze agertokitan kokatzen gara, esan nahi dut, lehen investidura eztabaidan argi dago gutxi egin duela Ciudadanosetik haratago babes gehiago lortzeko ahalegin horretan, bigarren bozketa saioa ostiral gauean egingo da, hor gehiengo soila beharko luke, baina ez dirudi bidean konbentzitzeko tarte handiegia duenik oraindik konbentzitu ez dituenak, eta hortaiz ze agertokitan ikusten duzu Espainiako mapa politika oro har momentu honetan? Nik uste dut berak garbi zeukala atzo bere diskursoa egin zuenean aste honetan ez duela bere helburua lortuko, eta gainera saiatu zen horren ardura beste guztien gain jartzen, berari dagokionean babes nahikoarekin
iristea, ezta, enbestidurera. Bilabeteko epea irekitzen da, eta bilabeteko epe horietan edo zer gauza da posible. Da posible akordio bat iristea, arrazoi ezberdinak tarteko, eta da posible ere hauteskunde batzuen errepikapenaren testu ingurura iristea. Baina bi hilabete horietan aleginak egingo dituzte. Atzo bere diskursoa entzun da, bazirudien alegina mundu guztiarekin egin nahi zuela, baina hori oso nekeza da, eta modu batera edo bestera, hau da alde batera edo bestera egin behar duela. Rivera Peperen aldera saiatzen da, eta atzo Sánchez jaunak bereziki ezkerra aipatu zuen eta beste alderdi batzuk aipatu zituen. Ikusi beharko da astelehenetik aurrera zertaz hitz egiten duten eta ze eratako negoziazio irekitzen dituzten, baina edo zer gauza da posible, egia esan oso nekeza dago asmatzen zer gertatuko den. Kongresuetako pasilloentaraino iritsi zen atzo Arnaldo Otegiren figura politikoaren inguruko eztabaida, bereziki Pablo Iglesiasek egindako adierazpen batzuen ondotik, Logroñoko espetxetik atera orduko ikusi dugu Arnaldo Otegik ezker abertzalearen lidergo hartu duela, ez, ja asumitu duela lidergori, ez? Bueno, nik uste dut berez lider natural bat dela Arnaldo Otegi, isilerazi nahi izan den azkeneko 6 urte terdian, baina bere itzala espetxean egon den denbora honetan ere luzea izan da, eta esango nuke ezker abertzaletik aruntzago, beraz atzo bere inguruan horrelako ez dakit nola esan, olatua sortzea eta jendeak bere eskerrona agertu nahi izatea eta bere poza behingoz berriro politika aktiboan egongo delako hainbesteko balioa duen pertsona bat nahiko normala dela esango nuke. Atzokoa espero zitekeen zerbait zela. Guk distantziatik jarraitu dugu, hemen Madrilen izan genielako, pena pixka batez ere bai, zuzenean berari ongietorria materik izan ez genuelako, baina tira, eukiko dugu aukera. Baina distantzia horretatik bere ze mezurekin geratu zara zu, Maria Beitialarrangoitia? Bueno, nik uste dut bere mezua betikoa izan dela. Berak ez du inoiz protagonismo goserik izan, berak beti oso presente izan du eta oso ondo neurtzen jakindu herritarrek zer nahi duten, eta nik uste dut atzo hori erakutsi zuela beste behin ere, eta berriro ere erakutsi zuen herri honek eskatzen dizkion konpromezuetan ez duela atzera egiteko intentziorik, baina ez duela hoien goserik ere, eta beraz, tokatzen zaion lekutik egingo duela, eta nik horrela interpretatzen dut bere lehendakaririk onena herria bezalako esaldiak. Erakutsi zidan Arnaldo Otegik jarraitzen duela fresko, 6 urte terdi pasadiren arren hortxe fisikoki eta buruz ondo dagoela. Baina zuk ez duzu hortaz, seguru jotzen, Arnaldo Otegi ezker abertzalearen lehendakari gaia izango denik? Ez daukat zalantzarik Euskal Herria Bilduk hala erabakitzen baldin badu, baina gauzak ez dira aurreratu behar, prozesu bat egin behar da, eta prozesu horrek izendatuko du. Ez dut zalantzarik egiten prozesu horretan bere izena baldin badago asko eta asko izango direla ni neutartean aldeko apostu egingo dutenak, baina ni beti izan dut Arnaldo Otegi oso hautagai ona da, ez da hautagai posible bakarra, eta gauza bakoitzak du bere momentua. Eta orain prozesu bat egin behar da, berak prozesu horretan aurkezteko borondatea baduela edo aukera baduela eta ez duela atzera egiteko asmorik esan du, eta hori da gaur-gaurkoz daukaguna, prozesuak ekarriko du bere izendapena ekartzen badu, eta nik ez dut zalantzan jartzen inolaz ere, baino egin aurretik ere ezin dugu hautagaitzat eman, baldin eta prozesuari berari importantzia eman nahi badiogu, eta prozesua bera Euskal Herria Bildurentzat ere importantea da. Maria Beitialarrangoitia, EH Bilduko diputatua, eskerrik asko benetan gaur goizean gurekin egoteagatik. Zuei, nahi dezen arte. Bueno, zuek ze mezurekin geratu zineten, eguzki? Bai, eguzki? Ea, hor, eten txiki bate izan dugu eguzki? Bai. Bai, zuze Arnaldo Otegiren ze mezurekin geratu zinen? Ni mezuarekin baino bere figurarekin eta trasladatu dituen impresioekin, ez? Ikusi dena da komunikazio gaitasunak ez dituela inundik ere galdu egin azken 6 urte terditan, ikusi zaio politikarekiko izugarrizko gosea, berriz ere arena politikoan sartzeko nahia, eta berriz ere aktore aktibo bat izateko gaitasuna, eta une berean gogoratu behar da azken 6 urte terdian, aprobetxatu duela formatzeko, zuzenbideko ikasketak egin ditu, asko irakurtzeko,
kultibatzeko, bere hausnarketa ontzeko, eta horren emaitza eta fruitua da azken finean atzo entzun zena bai Logroñon eta bai gero itzuli zelarik bere jaioterrira, ez? Eta horri iduritzen zait, bere figura karismatiko hori afirmatzeko izugarrizko gaitasuna eduki duela, eta argi da ona da izugarrizko espektatiba zegoela, bai ezker abertzalean eta oro har euskal gizartean bere figurarekiko eta bere itzulerarekiko politikan, ez? Ezker abertzaleak argi dago ez dituela oso emaitza onak lortu azken hauteskunde generaletan, kontutan izan behar da, etak bere borroka armatua utzi zuenetik lehen 4 hauteskundeetan, alegia municipaletan, foraletan, autonomikoetan eta generaletan, lortu zuela boto mailan gorakada nabarmena, 100.000 boto inguru irabazi egin zituen, eta lortu egin zituen 275.000 eta 285.000 boto inguruan, eta gero, eta batez ere hauteskunde europearretan eta azken hauteskunde generaletan 100.000 botoko galera eduki duela, ez? Eta horrek agerien uzten du ezker abertzaleak zeuzkan hainbat arazo, bata zan lidertza faltarena, bestea zan posizionamentuarena, bestea zan aliantza sistema argi bat ez edukitzearena, eta azkenik estrategia faltarena. Orduan, Arnaldo Otegi itzultzearekin badirudi lidertzaren problematika hori konpondu egin duela. Baina ezker abertzaleak dauzkan barne arazoak ez dira lidertzara mugatzen. Eta agian espejismo bat izan daiteke guzti izatea Arnaldo itzultzearekin arazo guztiak konponduko zaizkiola ezker abertzaleari, eta iduritzen zait Otegi bera eta ezker abertzalea oso konstienteak direla horretaz, eta horregatik abian prozesua ere martxan jarri zuten, eta horren emaitzak segurazki laster jakingo ditugu, sortuk iragarri du biltzar nagusia ere aurreratzeko asmoa daukala, kontuan izanik, hauteskunde autonomikoak laster datozela, eta agian gobernuak ere, Eusko Jaurlaritzak intentzio eduki dezakela hauteskunde horiek ere aurreratzeko. Bai, berez urrian litezkeen horiek akaso aurreratzeko asmoa izan dezakela, alegia Jaurlaritzak iragarkientza tarte txiki bat hartuko dugu eta berehala jarraituko dugu Otegik espetxetik aterata egindako lehen adierazpen horiek aztertzen. Bazenekien Euskadin urtean 2.400 tona paper zapi baino gehiago komunetik botatzen direla? Komunetik botatzen dituzun paper zapiak ez dira uretan disolbatzen eta saneamendu sarea oztopatzen dute. Ondo erabili komuna, ez elikatu munstroa, paper zapiak, paperontzira. Informazio gehiago munstro.vbikoitza.eus webgunean. Euskadiko Ur-erakunde publikoen sarea eta klima. Ez utzi partekatzeari, hitz egiteari, jolasteari, nabigatzeari, deitzeari, bideodeiak egiteari, etiketatzeari. Osoarekin izan ere, gutxiago kostatzen da guztiaz gozatzea. Aldatu orain Euskaltelen zuntzera eta gozatu osoa 3 hilabetez, guztia 0 euro ordainduta. 3 giga eta wifi kalean dei mugagabeak 100 megako internet eta premium telebista. Kontrata ezazu dendetan 17:17 edo euskaltel.comen martxoaren 31 baino lehen. Aizu, ze lasai zaude. Jakina, nire Fagor Galdararako lasai plana kontratatu berria dut. Eta ze da lasai plana? Fagor Galdarak zaintzeko mantentze plana da. Zerbitzu tekniko ofizialak eskaintzen du. Haiek dira bereien galdarak hobeto ezagutzen dituztenak eta 24 ordutan konponduta. Zure Fagor Galdararekin lasaitasuna nahi baduzu deitu 9. Edoi, zuri Arnaldo Otegiren lehen mezu egitatik zerk eman dizu harreta, ez dakit deigarria egin zaizun, esate baterako presoak etxera ekartzea eta independentzia plano berean jarri izana, edo espetxetik atera bezain pronto desauzioak eta etorkinak aipatu izana, bandera hori ere altxa nahiko balu bezala? Bai, niri bi gauze ditu diate atentzia, justo atera den uneko espitxo horretatik, ez? Bata da nola eta beste bat da zer. Eta nola horretan dago, nik uste politikan funtsezkoak diren behintzat 3 elementu. Bata da umorea, eta azten da esaten, labur arituko dela, bref arituko dela. Gero, zurruntasun eza, bai euskaratik gaztelerara pasatzean, hori egun guztian zehar ikusi zen, baina baita ere erabili izan zituen erreferentzietan, politika berria, politika zaharra, aurreko historiako elementuak hartzea, eta gero maila baita ere, maila esan dezagun kultura. Eta kultura izatean ikuste dut
dela politikak badu ere diversio maila bat ezinbestean, bestela ez litzaiguke interesatuko, eta uste dut hori ikusi izan zela egun guztian zehar. Gero, zer esan zuen, ez? Eta da, funtsean eta aste hauetan guztietan Angela Davis esaten aritu dena, ez? Eta da, espetxea direla trituradora bat, eta badaude 382 preso politiko, baina gero badaude, eta berak aipatu zituen preso sozial pila bat, badaude baita ere CIESetan eta bestelako lekuetan etorkin pila bat preso direnak, torturatzen direna sistematikoki, eta gero aparte badaude, Negu Gorriak kantatzen zuen kanta famoso horretan esaten zen bezala, hiltzeko modu asko, eta beraz, kartzela asko daude baita ere espetxeetatik kanpo, ez? Eta hoie dira esaterako etxekaleratzeetan ikusten ditugunak, ez? Eta beraz, nik uste dut askotan egon daitekela horrelako atentzio falta bat, ez? Ezakin nola esan, eledun abertzale askorengan, eta nik uste dut ipar hoiek ondo markatu zituela lehenengo momentutik, ez? Alegia, agenda soziala dela lurraldetasunaren eta nazioaren agendaren garrantzi bereko zerbait, eta fijatu baldin bazineten sozialista izatean nabarmendu zuen kartzelatik ateratzean, nabarmendu zuen Elgoibarrenez, eta bueno. Somatu liteke baita ere Podemosen beldur bat ere bai, ez? Hitzoietan, bai, hori bandera hori altxa zuenean, Logroñoko kartzelatik atera bezin pronto, eta baita Elgoibarren ere kasta hitza aipatu zuenean, ez? Esan ez bezala, Nik uste dut, izatekotan hori izango litzateke adierazle bakarra, hitza, kasta. Nik uste dut, horretan batzutan ematen du, Podemos ailegatu zenetik gauza berri batzu sortu direla, eta ez da ia, ene ustez. Otegik, eta berek kideek, diskurtsoiek mantendu dute betidanik. Baina ez dituzte lehentasun mailan, esan nahi dut beti independentziaren parean edo jarri, esan nahi dut bere lehenengo adierazpenetan desauzioa aipatzea edo etxegaben egoera edo etorkinena. Baina eske dira agian urte hauetako gai nagusietako bat izan direlako, suposatzen dut, baina ez aukera edo egoera hori aprobetxatzeagatik, betidanik mantendu dute, eta bereziki otegik, baina nik uste dute berekideek ere diskurtsoiek mantendu dituzte, eta gero instituzioetara ailegatu direnean, bai udaletara edo bai diputaziora, ere, hildo horretan neurri politikoak aplikatu dituzte ere, eta gero, lehengo gunean irakurtzen nahi zuzen, Podemosek, kasu batzutan, Podemos konturatu da beraiek proposatzen dituzten neurri asko aldez aurretik aplikatuta daude zenbait lekutan. Eta zuzen EH Bilduren eskuz, edo Ezker Abertzalearen eskuz, edo Herri Batasunaren eskuz, asambleak eta parte hartzea eta guzti hori ez da berria. Egia da, oain, impultso berri bat egon dela, eta batez ere, estatu mailan zabaldu delako, baina Euskal Herrian ez da kontu berri bat, Gure entzuleek akaso ez dakite, Fermin Munarriz Garako kazetari izatea zaparte, eta orain Euskal Herratiko gure solaskide izatea zaparte, Arnaldo Otegi oso ondo ezagutzen duen persona bada, Arnaldo Otegiri egindako bera espetxean zela, egindako elkarrizketa luze batekin, 550 galderen erantzunekin egin zuen liburu bat, El tiempo de las luces, gero Argien aroa bezala itzuli zena, 2012an okrezpanago Fermin, ondo ezagutzen duen persona da, zuk atzo Arnaldo Otegi entzun da zemezu nabarmenduko zenuke. Nik uste dut 3 gauza azpimarratu zituela hasieratik Logroñon mandakoa eta gero Elgoibarren alde batetik. Presoak Euskal Herritzearen lehentasuna, eta berak ere gero arratsaldean azpimarratu zuena, bera prest dagoela ere Free Otegi plataforma horren bitartez ere berak laguntzeko zentzurretan nazioarteko mailan, eta hori oso importante iruditzen zait. Gero bigarrena, hasitakoa bukatu behar dela, eta referentzia hori argi zen, konponbidearen... Bakia azken muturreraino eraman behar dela. Bakia eta konponbidea, eta ondorioak eta dena. Osea, hasitakoa muturreraino eraman behar dela, eta 3. independentzia, edo independentziaren alde borrokatu behar dela. Eta hori dela bidea. Nik uste dut 3 mezu horiek izan zirelan. Dudik gabe, larun batean,
ez dakit sakonagoak edo bai, zehatzagoak edukiko ditugu, ez? Hauek atzokoak izan ziren bapateko kontaktuak eta hori izan den. Dena denik oso kementsu eta oso indartsu ikusi nuen, beti bezala, jendeak esaten zuen, bai leku baten edo bestean, ematen zuen denbora ez dela pasatu. Zen beti bezala agertu zen bere naturaltasunez, bere indarrarekin, bere komunikazio abileziarekin eta gaitasunarekin, eta oso impresiona. Eta hau da, besteak beste, berak egindako hitzaldi horretatik, Joseba Egibar buruzagi jeltzaleak egin duen irakurketa edo nola ikusi duen? Ikusten da, diskurso horretan ere iraganak izugarrizko pixua duela, ez? Preso politikoak eta independentzia eta sozialismoa eta, iraganeko kodigo asko daude, nire ustez gehiegi. Iraganeko kodigo gehiegi esaten zuen garai berri baterako. Ez dut uste, zere hain zuzen garai berri hau edo aro berri honen eragile nagusietako bat da hain zuzen Arnaldo Otegi. Arnaldo Otegi eta bere taldea, bere kideak. Nik uste dut argudio hori erabiltzen ari da hain zuzen, berariko beldur bat dagoela, hauteskundeak hor daudela jakinda, eta nolabait identifikatu nahi dute Otegi iraganarekin. Baina hain zuzen, nik uste dut kontrakoa dela. Osea, garai berri batean baldin bagaude hain zuzen, da horrelako pertsona bat egon da. Eta hoain arte ezpada hainen presente egon, izan da, kartzelan egon delako. Eta atzoko irudia, horrek esan nahi du, irudi hori preso politiko bat kartzelatik ateratzen, horrek badu gaurkotasunik. Badu. Eguzki nola ikusten, abarkatu edoi. Gero, nik uste honetan guztian badagoela konfusio handi bat, ez, eta zentzu horretan, Podemos trampa horretan erori dela politika berriaren kontuarekin, eta da, ezakit nola esan, gaur egun munduko pobreak dira, duela 6 urte baino pobreago, beraz, aberastasunaren banaketa, edo kapitalaren eta bizitzaren arteko talka, jarraitzen du izaten borroka funtsezko bat, ez? Orduan, ezin dena pentsatu da, berritasuna, alegia, atzoko arazoak gaur egun jarraitzen duten arazo horiek existitzea denik desfasatua gelditzen den zerbait, ez? Desfasatua geldituko da gaindituko denean, ez? Esan nahi dut, ez dakit, emakumeen bozka eskubidea bezala, baina lortu arte ezin da desfasatua gelditu, diot nik, ez? Eguzkizu nola ikusten zu, deigarri egiten zaizu Joseba Egibarrentzat independentziaren aldarrikapenak iraganeko kutsu izatea, esate baterako? Argi dagona da, diskurtso horren atzean badago saiakera bat deslegitimatzeko eta Otegiren figura zertxobait ahuldu nahi izateko. Preseski PNV kezkatuta dagolako, batez ere Otegi bilakatzen bada EH Bilduren hautagaitza, berak daukan itzala, berak daukan karisma, berak daukan komunikatzeko gaitasunak, agian berpiztu egingo duela entusiasmoa eta itxaropena ezker abertzalearen baitan, eta elektoralki ere horrek bere tradukzioa eduki ditzazkela, eta horren ondorioz EAJ kaltetua atera daitekela, ez? Are gehiago, kontrastez ikusita gainontzeko alderdiak zerrenoko hautagaiak presentatuko dituzten. Edozein kasutan, eragoztea Otegiri iraganeko pertsona dela, uste dut kontrasentido historikoa dela, besteak beste Otegik jakin izan duelako eta erakutsi duelako, ezen beste diskursotan, baizik eta praktikan, errealitatea antizipatzeko gaitasuna eduki duela, jakin izan duela etorkizuneko estenatoki berri bat zein izan zitekeen aurre ikusten, eta hori egia izateko, pausoak eta indarra erakutsi duela, eta esfortzuak egin zituela, bai Loiolako negoziaketak izan zirelarik, eta baita ostean ere, ez? Orduan zentzu horretan iruditzen zait, horrek batez ere EAJaren baitan eta gainontzeko alderdien baitan ere, kezka puntu bat ere agerian uzten duela. Ikustu dena den, gauza bat egituko nuke. Eta da, Egibarrek esatea independentzia iraganeko gauza bat dela, horrek erakusten du EAJak arazo handia duela, benetan arazo handia, zeren izateko independentzia zerbait izatekotan,
izango da etorkizuneko proiektu bat edo gauza bat ez. Goizeko 9:30 jo berriak dira, azken ordua lehen aurreratu dizuegun hori, langabeziak gora egin du joan den otsailean Espainiar estatuan 2231 langabe gehiago Espainiako enplegu ministerioaren arabera, iaz eta 2014ean behera egin zuen langabeziak otsailean, esan bezala aurten igo eginda. Hego Euskal Herrian ze datu eman ditu enplegu ministerioak, Inigo Alustiza? Gutxi baina behera egin duela langabeziak, 254 langabe gutxiago Hego Euskal Herrian, 257 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 17 Nafarroan. Jaitsiera nabariagoa da iazko otsailearekin alderatuta, ia 20.300 langabe gutxiago Hego Euskal Herrian joan den otsailean 2015ko otsailearekin alderatuta. Espainiar estatuko datuekin ere gauza bera gertatzen da, gora egin du langabeziak otsailean, esan duzu urtarrilarekin alderatuta, baina 2015ko otsailearekin aldatuz gero 349.000 langabe gutxiago zenbatu ditu Espainiako enplegu ministerioak. Eta errepide sare nagusian? Arreta behar dela oraindik ere arazoak baitaude, Gernikako saihesbidean, Bizkaia 625 errepidean Bilborako bidean, goizeko 8 aldera 2 autok jo dute elkar, 3 pertsona zauritu direla ere esan digu Jaurlaritzako Segurtasun Sailak, ez dakigu beraien egoeraren berri, baina oraindik ere pilaketak daude Gernikako saihesbidean, Bilborako bidean 2 ibilgailuak erretiratu dituzte, baina oraindik ere erne. Urak eguraldiaren iragarpena eskaintzen dizu. Ura da. Gu gara. Uraren Euskal Agentzia. Eusko Jaurlaritza. Pertsona helburu. Goizean dena den mendebaldeko haize ibiliko da egokituarekin hainbat zonaldetan eta haize honekin euri pixka bat egingo du. Gauza gutxian hemenka zaparra txikiren bat. Arratsalderako aldiz ipar mendebaldetik finkatuko da haizea zakartu egingo da eta are gehiago kaskartuko da eguraldia. Batez ere kostaldean zaparradak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren zatia ipar partean bustitik joango da. Hegoaldera berriz hodeiak iritsiko badira ere ateri eutsiko dio oro har. Eta temperaturari dagokionez gora berandirik ez da espero balioekin alderatuz, beroenak 10 eta 14 gradu artean geldituko dira, eta elur maila berriz arratsaldean jaitsi egingo da, eta egunaren amaieran 1000 metroren bueltan kokatuko da. Uraren kudeaketarik onena, ibaiei, urmasei eta kostaldeari min txikiena egiten diena da. Eta nola lortzen dugu hori? Ezinbestekoa da gure etxerako bidean ahalik eta ur gutxien galtzea, txorrota behar dugunean baino ez irekitzea, erabilitako ura ahalik eta egoera onenean ibaira itzultzea, eta gutariko bakoitzak sare horren guztiaren kostua ordaintzea. Ura da, bizitzaren oinarri. Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Otegiri buruz hizketan ari ginen, espetxetik atera aurretik New York Timesen egunkariari egin eskainetako elkarrizketan lehendakari gai izateko prest agertu zen Otegi, gero lehendakari honena herria zela esan zuen kartzelatarian, eta orain Mairean Beitialarrangoitiak aipatu du uste duela oinarrien artean gehiengo zabal batek bozkatuko lukela Otegiren alde, baina prozesuari utzi behar zaiola bere erritmoai. Nolanahi ere, Fermin, gogoratu beharko genuke baita ere Rafael Katala, Espainiako Justizia Ministroak esan duena, Otegi lehendakari gai izateren inguruan, gogoratu du 2021 urte arteko inhabilitazioa aipatzen zuela batera gune auziko epaiak, eta zaila izango dela ardura publikoak hartzea, beraz hori ere hor dago. Baina jurisprudentzia kontrakoa esaten du. Beraz nik uste dut ez dela arazorik egongo lehendakari gai izateko, baina egongo balitz, horrek suposatuko luke berriz ere beste aukera bat galdu dela lehendabiziko hauteskunde normalizatuak edukitzeko. Zen, oraindikan ez dira egon Euskal Herrian hauteskunde normalizatu batzu esentzu osoan, orain arte. Edo bortizkeria zegoelako, edo kasu honetan hautagai batzu kartzelan zuelako, edo indar politiko bat ilegalizatuta zegoelako, baina oraindikan Euskaldunok ez dugu izan aukera bat izateko. Beraz, hori gertatuko balitz, horrek suposatuko luke Espainiak berriz ere saiatzen dela oztopatzen Euskaldunon borondadea azaltzea hauteskundeen batzuen bitartez. Nik uste dut ez dela arazorik egongo berriz berak nahi baldin badu eta Ezker Abertzaleen edo EH Bilduko oinarriek erabakitzen baldin badute, bera hautagai izango da. Dudik ez. Ez dakitagia egokiena izan daiteken, zeren beste esparru batzu ere badaude lan egiteko bera lider moduan ere. Bai, akaso, atzo Jesus Egurenek hemen esaten zuena, akaso zama handiegia izan zitekela Otegi Otegi erentzat, Ezker Abertzaleak bere gain jarri dituen ardura guztiak, ez? Eta gainera lehendakari gai izatea.
Horregatik eta nik atzo aipatu zuenean hori alkate oberna herria, bai. Hori erabili da batzutan, niko baratzen naiz Pablo Gostierakin, adibidez, Laudion. Eta, leku askotan, ezken finan da ezkera bertzalearen esaera edo lelo edo idei bat, baina agian horrekin ere esan nahi zuen, lehendabiziko kontua, erritmoa errespetatu behar dela, eta oinarriak erabakiko duela, bera prest egongo dela, agian hautagai izateko, baina ez dela bide bakarra, edo ez dela balia bide bakarra, eta horregatik ez da, ezker abertzalen mugitzen direnak, nik ustut ez direla urdi jarri behar, zeren beste bete beharrak badaude, beste erantzukizun batzuk badaude, beste ardura, beste lanak badaude ere. Espainiako Kongresuan atzerapen pixka batekin goizeko 9:00 ondo jota hasi du Mariano Rajoy Popularrak inbestidura saioko hitzaldia, ilunabar gau partean bozketa egin aurretik talde parlamentario guztien ordezkariak entzungo ditugu, handienetik txikienera, Rajoyk orain arte esan duenetik nabarmentzekoa ezezko botoa emango diola presidente gai sozialistari, zehatzago esan da bere fikziozko hautagaitzari. Oiane Perez ari da jarraitzen Kongresuan Rajoyren hitzaldia. Oiane Perez zer esan du Rajoyk orain arte, egunon? Egunon gogorrari da, Mariano Rajoy Sánchezen aurka ironia, zau guztia zuk esan bezala, antzerki hutsa, fikzioa eta adar jotzea dela, behin eta berriz esanaz eta inor zalantzari balu, lehenengo hitzetan argitu du Rajoyk horixe bera, bere asmoa, zuri ezezko botoa emateran ator esanez, hasi du bere hitzaldia. Hau antzerki hutsa dela esan du Rajoyk, oinarrian gezur baduelako, gainerakoei sinistaraztea, Alderdi Popularreko hauteskundeak galdu egin zituela eta aldaketa izeneko jaun batek irabazi. Horren aurrean, hilabeteko denbora galtzea, hilabeteko bikote aldaketen dantza hasi duela Sánchezek, hori da Rajoyk salatu duena eta helburu bakarra ikusten du horren atzean Sánchez jaunaren berekoikeria. Viene aquí sin gobierno, sin apoyos, esperando que lo demás le arregle lo que usted no ha querido arreglar, porque su señoría estaba pensando en algo que le importa mucho más, su propia supervivencia. Eta Mariano Rajoyk argi esan dio Popularrak ez direla konpartsa izango antzerki horretan. Orain azken hitzetan da Mariano Rajoy, azken minutuak agortzen, gobernu sozialistak utzitako oinordekotza zaritu da Rajoy, langabezia, atzerakada ekonomikoa, defizita, eta hori berriz ere itzuli egin daitekeela ohartarazi du Rajoyk, aldaketaren gobernuak aurrera egiten badu 2011ko egoera txarrera itzul gaitezela esan bezala, azken hitzetan orain Mariano Rajoy. Eskerrik asko Oiana Perez, Espainiako Madrilgo Kongresutik zuzeneko konexio hori egin berritan edoi. Mariano Rajoyk esan duena aurreikusi zitekena da, baina badauka jakimina edo, piztuen du ikustean nola esaten diren gauzak, Ze tono eta ze hitz erabiltzen diren, Eta baita ere nola garatzen den gaurko eguna. Zelen aipatu ez dugun kontuetako bat izan da, jende asko nabarmendu duela, Patxi Lopezen atzoko lan eskasa, izan omen zela oso pleno zabarra, ez zuela lanik egin, Sánchezek ura edaten zuen ero jasotzen omen zituen txistuak eta irainak Alderdi Popularrekoen partez eta ez zituen gelditu, eta ni, klaro, segituan oroitu naiz, aritu dela egun hauetan Patxi Lopez esaten lehendakaritzako lana, baino erresagoa zela Kongresuko presidentetza, klaro, erresagoa da gaizki egiten baldin baduzu, Orduan, ikusiko dugu ja gaur praktika handiagoarekin eta emango zizkioten aholku batzuekin saio hobea egiten duen, edo atzokoa bezain saio benetan zabarra garatzen duen, Fikziozko hautagaitza aipatu du Mariano Rajoyk, Pedro Sánchez buruz hitz egiterakoan, atzo Inigo Errejón Podemosekoak ere antzeko tonoan esaten zuen Pedro Sánchez jolasten ari dela egun batez presidente izatera, eta beraz argi dagoena da, inbestidura gaurko bozketan ez duela orain arte dituenak, alegia Ciudadanosen botoak baino gehiago lortuko. Ez bada, azken orduko horik behintzat fikziozko hautagaitza ez dirudi Donald Trump eta Hillary Clintonenak, eguzki, Super Tuesdayak utzi dituen emaitzak eskutan? Bai, 11 estadutan bozkatzen zen, eta bai demokraten baitan eta bai republikanoen baitan ikusi da bi figura horiek indartuta atera direla, ez dute lortu agian gainontzeko aurkariak erabat
desagertaraztea, kontutan izan behar da adibidez, demokraten baitan Hillary Clintonek 7 estatutan irabazi duela, baina Sandersek 4etan, eta orduan hortik bizirik atera egin da. Republikanoen baitan, esan daiteke, Trumpen lidertza geroz eta sendoagoa izaten ari dela, eta argi da ona da, Ted Cruzek adibidez lortu duela, bere jaioterriko estadoan Texasen alegia, eta Oklahoman lidertza eta lehen postua lortu izatea, baina lata guziz ere Trump ari da lortzen, ez bakarrik estado askotan eta oso ezberdinetan irabazten, baita kolektiboi dagokionez, adibidez, boto latinoa ere erakartzeko gaitasuna eduki duela, eta azken asteetan bere mezua zertxobait moderatu egin du eta lortu du beste hautagaitza batzuen sustengoa, eta horrek azken finean ahalbidetu egiten du azken finean konfrontazio bat egongo dela segurenik Trump eta Clintonen artean. Eta hori azken finean oso mesedegarria zaio Clintoni, kontutan izanik, batez ere independenteen botoa ere erakartzeko gaitasuna edukiko lukela, ez? Orduan, zentzu horretan Clintonentzat aurkaririk hoberena Trump bera izango litzateke. Bitxia da, kasu honetan bitxia da, hasieran goratuko gara nola pentsatzen genuen Bernie Sanders pertsona bezalako bat agertzea estatu batuetan sozialista detentzion bere burua. Bai. Eta pentsatzen genuen hau iraultz bat izango zela, iraultza noskikako txen artean, ez? Iraultz bat izango zela. Eta guain ja, kanpaina erdia pasatuta gero guain konturatu gara, agian iraultza kakotxen artean, etorriko dela, ultraeskuindar baten gandik. Eta hain zuzen aldaketa bat izatekotan izango da hori, baina ez da kezkatzikoa bakarrik estatu batuetan gertatuko denengatik, baizik eta eske bere alderdian bertan ere arazoak badaude berarekin, eta hautagai nagusia izan daiteke. Hau benetan bitxia eta kezkagarria, oso kezkagarria eta akuskutsua. Bueno, minutu bat Edoi amaitzeko. Bueno, uste dut bateragarria direla bi hipotesiak, niri izugarrizkoa iruditzen zait Bernie Sanders bezalako hautagai batek 4 estatutan eta 250 ordezkariren babesa jasotzea, naiz eta Hillary Clintonek 7 estatutan irabazi duen, ez? Eta bateragarria iruditzen zait hori, hain justu ere, eskuin muturreko hautagai indartsu bat izatearekin, horrek erakusten du, estatu batuetan eztabaidan nola polarizatzen ari den. Hori bai, benetan larria dena, ez da soilik Donald Trump izatea nagusi errepublikarren artean, baizik eta, babesa lortu duten beste bi hautagaiak bera bezain eskuin muturrekoak edo muturrerago dauden eskuindarrak izatea. Eta horrek usten gaitu, ez dakit nola esan, Bush semea gutxi balitz bezala, ez? Daukaten belizismoan, muga politiketan, politika sozialetan, eta gainera, 2. eta 3. hautagaiak dauzkaten, nola esango nukenik, jatorri etnikoak kontuan hartuta, ez? Eta da, etorkinen parte bat, Europako eskuin muturran gertatzen den bezala, jatorri etorkinekoa dela, ez? Eta latinoa bai Ted Cruz eta bai Marco Rubio. Bueno, ez daukagu gaur denbora gehiago, jarraituko dugu honetaz hitz egiten, argi dagoena da sendotuta agertu direla norbera bere aldean, demokratoen aldean Hillary Clinton eta republikanoen aldean Donald Trump esan bezala. 9:43 minutu dira, Edoi Etxarte, Eguzki Urteaga eta Fermin Munarriz eskerrik asko. Berdin. Agur. Urrengo arte. Iragarkitza tarte bat. Euskadi Irratia. Kaixo, hau hotza kalean egiten duena eta ze goxo gauden etxean. Gozatu bero adimentsuaz Bailanten set esmailekin. Kondentsazio galdara, wifi termostatoa, instalazio osoa eta 5 urteko mantentzea, egunean 1,8 euro bakarrik. Edo finantzatu interesik gabe. Kontsultatu bailan.esen edo galdetu zure instalatzaileari. Hobe irribarre batekin, hobe Bailantekin. Martxoaren 16an Bilboko Euskalduna jauregian, Euskal enpresentzat lehentasuna duten nazioarteko merkatuak aztertuko ditugu. Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Merkataritza Ganberak Euskal nazioartekotzeko patzuergoan elkartuta. Eman izena espri.eus atarian. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu. Eroskik urteko promoziorik gogokoena eskaintzen dizu. Larunbat honetan, Eroskik zure erosketa guztiaren beza oparituko dizu. Bai, entzun duzun bezala, Eroskik zure Eroski Klub txartelean, larunbat honetan egiten dituzun erosketa guztien beza itzuliko dizu. Ikusi baldintzak zure dendan. Horren zain zeunden ezta? Eroski Klub bazkide izatearen abantailak. Kaixo, Carlos naiz. Utzi mezua seinalaren ostean, eskerrik asko.
Carlos, aita naiz. Aizu, trastelekoa txukuntzen aritu naiz eta nire lehenengo gitarra aurkitu dut. Eta lehenengo egunean bezain polita da oraindik. Beno, zera, bira egitera ateratzen zaren urrengoan etorri etxera eta eraman. Orain, zurea data. Aitak 17 milioi gauza egin ditu zugatik. Badator berriro 11ko aitaren eguneko aparteko zozketa. Martxoaren 19an, 17 milioi euro. Kasik aitaren maitasuna bezain sari handia. 11. Euskadi Irratian, Faktoria. Goizeko 9:45 minutu, gaur gurekin Adrian Zelaia, Ekaizenterreko presidente ejecutiboa, gai ekonomikoak aztertzeko. Adrian, egunon. Egunon. Eta ezer baino lehen, eta pentsatzen dut entzule askori eragingo dionez, Euribor adierazlearen bilakaerari erreparatu nahi diogu, sortu zenetik aurreneko aldiz otsailean, tasa negatiboan kokatu da 12 hilabeterako Euriborra, euneko minus, esango dugu, 0,008an amaitu du hilabetea. Ez dakit zerk eragin duen jetxiera, eta ez dakit beherako joera zenbat luza daiteken, ze aurrik ikuslitekeen, Adrian? Bueno, zerk eragin duen, oro har hori kokatu behar da krisi ekonomikoaren kontestuan eta krisi finantzieroaren kontestuan. Eta oro har banku zentralek, mendebaldeko banku zentralek jarraitu da ben estrategiarekin. Hau da, estrategia monetario espansibo horretan, alde batetik interes tasa gero eta bajoagoak jarri dira, eta bestaetik espansio kuantitatiboaren dinamikan sartu dire, gero eta diru gehiago banku sistemaren eskuetan usteko. Claro, horri guztiaren ondorioz, ez da belortu ekonomia berpistea, ez da belortu sistema finanziero zeuden arazoak bideratzea, eta estrategia aldatu barik eginda bena, jarraitu. Interes, gero eta diru gehiago sartu banku sisteman, gero eta interes tasa bajoago jarri. Dagoen likidezia sisteman aldorre ikaragarria da, eta orduan sistema finanzieron dagoen likidezia horik azkenean dirua gerota gutxiago baloratzea dakar. Hori da gutxi gora bera kontestua. Bai. Claro, pensatzen ari zan, ez zegoen oso argi, zer gertatu behar zan, interestasak zerotek urbilera gere heldu eskero. Eta, horretan dagoz. Hor zer gertatzen da, muga batzu dagozala. Muga objektibo batzuk, batez be gordaioekin lotuta. Claro, politika hauek, politika oso radikalak direnak, banku zentralen politika hauek, oso kaltegarriak izaten ari dira azken urteotan banka komerzialerako eta oso onuragarriak inbertsio bankuentzat, inbertsio banku handientzat. Banka komerzialean badakizu marginak lortzeko, gero eta zailo daukie, batez be, gordaioak zeroan geratzen badire, dituzten margenak mantentzia gero eta zailago diren delako. Eta orduan, hipotesia da zein punturaino gordaioetan onartuko diren interes negatiboak. Nik uste hori nahiko teorizatuta dagoela. En principios, nik uste oro har, gordaio gehiak prest dagoz edo prest egongo ginak onartzeko koste txiki bat, ez da? Hau da, objektiboki pentsatuta, ez da? Principios, gordaioen helburua ez da inbertitzea, eta dirua nunbait edukitzea. Orduan, eta hor da badago zerbitzu bat, bankuek emoketen eri dela, gordaioak edukitzaren truke, ez da? Orduan, zerbitzu horrek zenbat balio duen, hori da, maila teorikoan, principios, ordaintzeko prest gagozen kosteak, bai, komisioen bidez, edo balizko interes negatibo txiki baten bidez, baina muga oso zehatz batekin, ez? Bueno, eta gero, dago beste albistea, aste honetako Gipuzkoako enpresa ehuna sendotzeko eta deslokalizazioa aurre egiteko Aldundia Foru Araua proiektuari da prestatzen, langilek enpresetan duten parte hartzea sustatzeko, Mark Lolano Aldu Nagusiak kezkatuta agertu zen inbertsio funtsak hartzen ari diren indarrarekin, eta, ez dakit, aipatzen zuen kezka, enpresak sustraitu eta erabakiguneak ez galtzea, zagit, hobeto zaintzen aldira kogestioan edo zer den egin litekena, ez da? Hemen sustraitzeko enpresa handi horiek.
Bueno, ni egia esan asko gustatu jat planteamentua, badagoz azken urteotan programa diferenteak onartu dire langileen partaidetza sustatzeko, langileen partaidetza kapitalean arautzeko eta, baina programa honek beste enfoke badeko, nolabait helburu soziala eta horretatik aparte helburu estrategiko oso argi badeko, oso lotuta egitura ekonomikoa lurraldean sustraitzearekin, planteamendu hori nik uste dut oso importantea da, erakunde publikoetatik jarrera aktibo bat hartzea arazo horren aurrean. Orduan, alde horretatik nik uste dut oso ondo balarutu behar dela, falta da nik uste dut beste planteamendu oso enfokatuta dago, oso bideratuta dago enpresa txikiei. Orduan, aprobetsatzea hor egon leikezen aukera guztiak, enpresa hoiek nolabait inguruan lerrotzeko bai, jabea jubilatzen danian edo arazo familiarrak daudenian, eta nik uste dut oso gai importantia dela, aukera guzti horiek ez galtzea. Badago beste osagai bat, Aldundia bebai horretan dabil lanian, lege zibil berriaren ondorioz, aukera batzuk dagoz, eta oso importantik zaintezkenak, enpresari txiki bat jubilatzen danian edo hiltzen danian, jabetza banatu beharriz izateko seme alaben artian. Ze enpresa asko desagertu dira horrezegatik. Orduan aukera daukie seme baten edo alaba baten eskuetan enpresa usteko eta horrela enpresa mantentzeko. Eta aukera horiek fiskalki eta ondo regulatzeko aleginak egiten ari. Horbar, nik uste oso estrategikoki Aldundia horretan kokatzea oso importantea dela. Nik uste hor falta dela enpresa hundiekiko estrategia bat. Baina, planteamentua gustatzen zaizu. Konforme Adrian Zelai Ekaizenterreko presidente ejecutiboa eskerrik asko. Oso ondo. Iragarkintza tarte txiki bat eta berehala gurekin Maialen Lujanbio. Euskadi Irratia. Erne, Peugeot baten jabea altzara. Horrela bada, aprobetxa ezazu Peugeot etormobilek bergaran egiten dizun oparia. 3 urte baino gehiagoko Peugeot bat baduzu, 22 puntuko doako errebisioa oparitzen dizu. Badakizu, ezinbestekoa zeure Peugeotaren funtzionamendu onerako. Eta gainera, zure mugikorrarentzako eskuko bateria berria. Eskatu hitzordua Bergarako Peugeot etormobilen eta errebisatu zure ibilgailua berme guztiarekin. 944-663-44. Berdintasuneza ez da berez sortzen. Egin egiten dugu. Aize polita nire printzesa. Ibai txapelduna mutiko. Kontuz loditzearekin neska. Ez egin egar nesken modura. Horrela jantzita zer nahi duzu? Erakutsi zure neskari norka egintzen duen. Posible dugu aldatzea. Egin dezagun berdintasuna. Martxoaren 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde Eusko Jaurlaritza. Bueno, presta dezagun afaria. Maria ireki butanoa izango da eta. Orain betiko bonbona inoiz baino beto iritsiko zaizu etxera. Repsolen butanoa banatzeko ordutegi zabala daukagu. Astelenetik ostiralera goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte. Eta larun batetan eguerdiko ordu 2 arte. Jarraitu ezazu Repsolen gaz zerbitzuan konfiantza izaten. Eskatu ezazu 901 telefono zenbakian. Bilbo Arte Portuak aurkeztuta, aparteko 6 kontzertu bere lehen abonamendu denboraldian Euskalduna jauregian. Zubin Meta, Vladimir Spivakov, James Newton Howard, Denis Matsuev, Ivo Pogorelitz eta René Jacobs. Denboraldi abonamendua dagoeneko salgai 152 eurotik aurrera Euskalduna jauregiko lehiatiletan, euskalduna.neten eta Kutxabank kutsazainetan. Babeslea El Correo, laguntzailea Bizkaiko Foru Aldundia. Bilbo Arte Portua, denok unki gaitezen. Atzoko egunez, eta gaurkoan ere oraindik, edozein gailu piztu, ia edozein egunkari horri zabaldu, eta begiak ikurrinez beteko zaizkizu. Ze ote daba ikurrina, bandera, herri bat, herri nahi bada komatxo artean, edo sentimentu bat, komatxo artean eta kursiban, edo identitate bat,
komatxo artean, kursiban eta asteriskota guzti, halakoak konpartitzen dituen jendearen arteko multiplo komun txikiena, hori izan liteke ikurrina. Kolore eta geometriara ekarritako laburpen bat. Zein lekutan edo zein momentutan den esanaia mudatzen zaiona. Autonomi elkargoan, Espainiako bandera derrigor jarrarazi zutenean adibidez, orduan ugaldu ziren, lehen premirik sentitu gabeko herrietan ere, ikurrinak, herriko balkoi eta plazatan, altu baino altuagoak. Ikurrina erraldoiak, beren burua ikusgarri egin nahi eta, ia gehiago lortzen zuten, zer estaltzen ari ziren gogoraraztea. Iparraldean ere, ikurrinak ikusgarritasunik ez du falta. Komertzio, souvenir eta pastiz kaxa guztietan dago. Eta toki guztietan egotea da, hain zuzen, inon ez egoteko modu bat. Nafarroan, atzo hitzartu berri dute simboloen legea bertan bera ustea. Urteotan, multak eta salaketak izan dira, eta ez gutxi, ikurrinak bistatik desagertarazteko helburuz. Baina zerbait bistatik entzeak ez du esan nahi existitzen eztenik. Eta gainera, prohibizioak simboloa are simboloago egin ohi du. Hori ikusi dugu, zapiekin eta baita pertsonekin ere. Logroñoko espetxetik atzo atera zen Arnaldo Otegi, 6 urte terdi politikagatik preso egin ondoren. 6 urte terdi, esan errezago egiten da. Harreran poza, bizkar kolpea goretesetan, unkidura. 6 urte terdi, esan egiten da errezegi. Eta tentsioz, simbolismoz eta emozioz betetako uneaietan, norbaitek errealeko bandera bat atera omen zuen espetxeko leiotik. Elkartasun keinu surrealista poetiko bat. Egoera epikoan tokatzen etzen hizkuntza batean mintzatzen bezala. Ikur desegokiarekin. Bakoitzak nahi duen balioak atxekitzen dizkie simboloei. Eta behar bada, errealeko bandera hori ere, testu inguru horretan, ikurrin bat zen. Banderak eta hitz handiak laburpenak dira. Nabardurak altze konsensuatu moduko bat. Bai baina guztiak alboratzeko taldeko tratu bat. Dena ondo txarrak enduta moduko jarrera bat. Ertzak ere badituena, une batean borobil ikusteko akordio bat. Une berezietako diskursoetan, festa jendetsuetarako kantuetan, final handietako bertsoetan, agnostikoenak ere sentitzen du, nik uste, barne sokatira hori. Buruan, puntualizazioak atergabeari diren arren, barruak men egiten dio izan nahiaren poetikari. Banderak, hitz handiak eta kantuak, multiplo komun txikiena, konbustiblea sentimentuentzat. Erregairik errezena seguru asko, baina sentimentu konpartituek ere erregaia behar izaten dute. Eta konpartitua izatekotan, beti izango da laburpen bat. Nahiko primarioa, bihotzetikoa, ez oso gogoetatua, ez bat ere postmodernoa. Ikurrak baino ez dira, baina euren esanahien borrokan badago zerbait jokoan. Labur bildu egiten dute munduarekiko ikuspegi bat. Kasurik onenetan, laburtu. Kasurik txarrenetan, motzago egin. Onaino guk gaur kontatzeko genuena, bihar sintonia honetara itzuliko gara goizeko 7:00 aurrera, orain faktoriak lanean jarraituko du, Manu Etxezortu eta bere lantaldearekin. Eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.